Mila esker gonbitagatik, parraldera tozteko aukera emateagatik, euskara elkarten bat ingo, euskara sostengoa emateko aitzaki ere bada, euskara zientziaz eta ekonomiaz eta ekologiaz ere egiteko nahasketa, ez? Euskara, euskara elkartea, ekonomia, ekologia eta iparralde, ez? Niretzat oso oso euskara elkartea maite dugun guztiontzat iparraldera etortzea, Arabarra naiz, Arabako mendialdean bizi naiz, Gorbeiako magalean, nahiko urruti, eta bueno, ona etortzea, plazerra da, ez dauka, aukera, horrelako aukera egunero, eta urtero ere, ez. Bi ume txikikin, badakizu ez zaila den, ez, gauza horiek egin abizatea, orduan, eskerrik asko gonbiteagatik, eskerrik asko etorri zareten guztioi, eskerrik asko afari ederragatik ere bai, eta kompainia ederragatik. Eta, bueno, nire lehenengo aldia da, horrelako itzaldi bat ematen dudala, afari bat eta gero. Lehenengo aldia. Ez dakit nola funtzionatuko duen. Espero dut ondo funtzionatzea. Ardoak, segurazki, lagungarri izango da. bueno, Matinek, eskatu zidan, ea ekonomia eta ekologia, eskaterba egiteko, hitz egiteko, ez bi gauza kontrasaneko kontzeptua bezala, bezik eta zerbait elkarrekin elkartu daitezken bi hitz bezala. Normalean jendeak ekologia eta ekonomia bi gauza ezberdin bezala ulertzen du. Jendearen 99%ak uste du ekonomia eta ekologia talka egiten dutela edo gutxinez bi gauza ezberdinak direla. Eta nire ikuspuntua justo kontrakoa da. 1% hori hor gelditzen da, uste dugunok, ekonomia eta ekologia iaia gauza bera direla. Eta saiatzen, edo saiatuko naiz, azaltzen. Ekonomiaz, hitz egiten dugunean, eta ni ekonomilari bezala sortu nintzen, Bilboko Unibertsitatean, eta han, bost urtetan, 1992-tik 1997-ra gutxi gora bera, ekologiaz ez genuen hitzik egin, bost urtetan. Lurra ari buruz, lehenengo urtean, bizpailu egunetan, esan zen zerbait lurra ari buruz. Zatzak, ekonomia dela, lana, gizakion lana eta kapitala. Horiek nola elkartu, ongizatea sortzeko. Eta kapital horretan, horren inguruan, bazegoen lurraren ideia. Horren dela mende batzuk, horren dela bizpairu mende, Frantzian, fisiokratek, zela ekonomia ulertzeko modu bat, lurrari atxikituta zegoen pentsamendu korronte bat, bueno, horiek bai, pentsatzen zuten lurra kapitala zela, lurra behar beharrezkoa zela, kudeatzea edo erabiltzea gizarte bat aurrera eramateko. Baina oso azkar, 19. Mendearen bukaeran, 20. Mendearen hasieran, lurra kontzeptu bezala ekonomiako liburuetatik atera egin zen. Lurra etzen faktore garrantzitsu bat. Agian bakarrik nekazal ekonomia aztertzen zenean, baina ez gehiago. Eta orain ezagutzen dugun ekonomia, edo gure buruetan dagoen ekonomiaren kontzeptua, iaia guztiona, komunikabideetan, telebistan, irratietan, egunkarietan agertzen zaigun ideia, bigarren guda mundiala eta gero sortutako kontzeptu bat izan zen. Eta honetaz pixkat hitz egingo dugu, historia garrantzitsua delako. Jakiteko ze arazo dauzkagun gaur egun, pixkat ere begirada atzera bota behar dugu, jakiteko, bueno, aurreko pentsalariek edo aurreko ekonomistek zer esaten zuten hango aurreko beraien munduari buruz eta beraien arazoi buruz. Eta guk jaso ditugu pentsamendu horiek eta jarraitzen dugu pentsamendu oso antzekoarekin, baina mundua asko aldatu da. Bigarren Gerra Mundialetik ona, mundua asko aldatu da, baina ekonomiaren kontzeptuak eta ideiak
gutxi gora bera berdin jarraitzen dute. Eta hori nahiko paradoxa bat da, ez da? Eta hor dut ditzen godu, efizientzia, ezakit, efizientzia eraginkortasunaren kontzeptua ulertzen da, badakizu ez euskeran efizientzia, ezakit frantsesez nola esango den? Efizientzia. Bueno, hor dut badakigu gutxi gora bera zerta ez ari garen. Gure ondasunak ez galtzea, edo gauzak taxuz edo ondo egitea, ez? Diru gutxi baldin badokagu patrikan edo poltsikoan, a ber, gure aurrekontua edo nola erabili alik eta hoberen. Hori da bizkat, efizientziaren ideia ekonomian. Eraginkortasuna beste modu gara, efizientzia hitz egiterako. Gizartea, gu gara gizartea. Guk erabakitzen dugu bizitzeko modua. Ez beste inork. Guk sortzen ditugu, gure guk dauzkau gure helburuak, guk dauzkau gure sortze ditugu aukerak, eta sortze ditugu politika publikoak. Ez? Gu gara, ez da beste inork. Guk egite ditugu horiek denon artean. Batzuk gizartean potere gehiago daukate, beste batzuk gutxiago. Baina denon artean, botere borroka horretan sortzen ditugu, bueno, ba, sortzen dugu gizartearen dinamika. Eta horra bidez, ekitatea, hori ulertzen dugu, ekitatea, ez? Ondasunak nola banatzen diren, hori guk erabakitzen dugu. Guztion artean saiatzen gara esaten, hau justua da, ondasunak horrela banatzea justua da, edo ez da justua. Ez? Printzipio moralak ere badaude. Eta ekonomia, ekonomia morala deitzen zen. 18. mendean, ekonomia zetorren moralaren ikasbidetik. Eta justua zer den eta zer ez den onartzen zenean, gizarte batetan, hori ekonomiara pasatzen zen. Politika ekonomikoetara pasatzen zen. Eta gaur egun, ematen du morala edo etika edo ez dagoela ekonomiaz hitz egiten dugunean gai horiek ez direla ikutzen. Ematen du ekonomia lege fisikoa bezala izango balitz. Gauzak horrela dira, onartu behar dira eta eztabaidatzen. Etika eta morala eta ekonomiaz hitz egiterakoan normalean komunikabidetan ezertxo ere ez da esaten. Eta gero badugu natura, eta denok badakigu natura zer den, ez? Gure inguruan dagoen guztia, ia guztia da natura. Eta nik klima aldaketaz hitz egingo dizuet gaur pixkatxo bat. Baneukan aukera klima aldaketaz hitz egin beharrean, ba, biodibertsitateaz hitz egitea. Bioanistasunari buruz hitz egitea. Eta beste egunen baten, agian, aukera izango dugu, adibidez, nekazal bioanistasuna hitz egiteko. Badakigulako oso oso garrantzitsua dela, gizartea aurrera juteko, nekazariek erabiltze duten anistasuna, ez? Ze usta eta ze produktu eta ze landare eta erabiltze dute, ez dugu bakarri landare bat, edo erabiltzen asko erabiltze ditugu, gero eta gutxiago, egia da, mundu mailan gero eta murritzagoa dela nekazariek erabiltze dituzten edo sortzen dituzten jakiak, asko berdintzen ari da kulturalki ia mundu osoan zer jaten dugun, eta hori arazo larri bat da. Arazo larria da naturarentzat, arazo larria da berez gizartarentzat. Eta ekonomiak ere sufrituko du horregatik, baina hori beste gai bat izango da. Eta orduan jasangarritasuna hitz egiten dugunean, eta jasangarritasuna ulertzen da, Nola esaten duzu hemen? Iraunkortasuna, jasangarritasuna... Bueno, ba, badokagu ideia bat, eta dala, bai, gizartean ekitate bat egon behar dela, ondasunak banatzeko modu justu bat izan behar dela, zerbait jasangarria izateko, edo garapen jasangarri bat eukitzeko, natura zaindu behar dela, naturaren funtzioak babestu behar direla, etorkizunean funtzio horiek mantendu ahal izateko, eta ekonomia
efiziente izan behar dela. Hori da pixka bat, oso orokorrean esan da, jasangarritasunaren ideiaren gakoa. Gutxienez, garapen jasangarriaz hitz egiten denean. Eta jasangarritasuna, edo gure gizartearen, edo ekonomiaren, edo naturaren jasangarritasuna kolokan dago. Oso kolokan. Leku batzuetan, badakigu, edo egoera batzuetan, jasangarritasuna galdu dela, aspaldi galdu zela. Beste leku batzuetan, hor mantentzen da, eta globalki ikusten baldin badugu, eta gaur pixkat egoera globalaz hitz egingo dugu, eta eztabaidatu dezakegu gero, ba horrelako egoera batetan gaude. Tiraka bakoitza alde batetik, eta laister krak egingo duen momentuan izango gara. Eta leku batzuetan, eta egoera batzuk ja krak egin dute. Eta hortaz hitz egingo dugu. Da, ba, goaz pixkat ekonomiaz hitz egitera. Goazen pixka bat, gure hiztegia, erabiltzen ditugun definizioak eta kontzeptuak berrikustea pixkatxo. Eta ekonomia zer den, pixka da aklaratu egiten garen. Normalean ekonomia oso hitz potolo handia da eta, bueno, adituentzat uzten dugu, ez da? Ekonomia guk denok egiten dugu, egunero. Gure etxean, gure lurrean, gure fabriketan, guk denok ekonomilariak gara. Zergatik? Bueno, ekonomia grekotik datorren hitz bat da. Oikos, oikonomia, zan grekos. Oikos, dala, etxea, gure esparrua ez, gure lurraldea, eta nomos da administratzea. Orduan da, gure etxea nola administratu, gure etxea nola kudeatu, hori da ekonomia. Ez da besterik. Hori da ekonomiaren kontzeptua. Orduan, ekonomia, gure etxea, gure lurraldea, nola kudeatu, nola administratu, aukera asko dago administratzeko. Asko. Gertatzen da gaur egun, ekonomia mota bat ulertzen dugula, ez? Merkatua. Normalean, ekonomia hitz egiten denean, jendearen lehenengo pentsamendua, merkatua, salerosketak. Hori da ekonomia, ez? Etxe bat erosterakoan, hor ekonomia dago, fabriketan nik nire lana saldu egiten dut, eta soldata ematen didate. Hori, salerosketa bat dago hor. Eta guk normalean ulertzen duguna ekonomiaz salerosketa bat da. Baina ez du zergatik izan behar bakarrik merkatu bat, salerosketa bat. Administratzeko, gure etxea, gure esparrua, gure lurraldea administratzeko modu asko daude. Merkatua da bat. Batzutan funtzionatzen du, oso ongi, beste batzutan oso gaizki funtzionatzen du. Eta beste batzuetan, beste era batera, kudeatzen ditugu gure etxea, ez dugu merkatuaren bidez administratzen askotan, ez? Badaude norma batzuk, guk gure familian badauzkagu normak, gure gizartean badaude norma batzuk, eta hori gizarte zientzietan horri norma horiek deitzen zaie instituzioak. Bale? Instituzioak ez dira bakarrik udaletxeak edo organismoak, dira normak, guk gure buruari, gizarteak bere buruari ezartzen dizion normak. Eta horiek behar dira ekonomia aurrera egiteko. Orduan, ekonomia eta merkatua ez dira gauza bera. Merkatua da norma bat. Merkatua da administratzeko modu bat bakarrik. Eta gaur egungo ideia nagusia ekonomian da naturaren dominazioa. Eta hori badator filosofiaren aintzineko ere, bueno, ez oso aintzineko, baina iaia modernitatearen ideia bat. Gizakiak badauka helburu bat filosofia batetan eta guk barreneratu dugun filosofia bat da, natura dominatzearen helburua. Guk gizakiok natura dominatzen dugunean, teknologikoki edo beste era batera, garaile bezala ikusten dugu gure burua. Eta ekonomiak hori egiten du. Gaurko ekonomia dominanteak hori dauka ere helburu bezala.
gure ondasun naturalak administratu helburu batzuetarako, ez? Normalean hazkuntza ekonomikorako. Ekonomia horrek gaur egun gizartearen dinamikak esartzen ditu, ez? Merkatuak ez baldin badu funtzionatzen, orain krisi global batetan omen gaude. Batzuentzat krisia dena, beste batzuentzat ez da. Baina orokorrean krisi batetan omen gaudela esaten dute batzuk, horrek sortzen du langabezia, ez? Lana galtzea. Horrek sortzen ditu arazo asko eta gizarteak jasatzen ditu arazo horiek eta gizarteak aurre egin behar dio. Batzuetan merkatutik kanpo, beste batzuetan merkatua erabiliz. Gure erabiliz, gure lana merkeago salduz. Eta azkenean gizarteak zer egiten du? Natura dominatu. Saiatzen da natura dominatzea. Nekazaritzan, atmosfera dominatzen ari gara, eta hortaz hitz egingo dugu. Eta hola pixka bat gure lehentasunen eskala, ekonomia funtzionatzea, horrek gizarteak mobilizatzen du era batera eta gizarteak beti bezala dauka bere filosofian naturaren dominazioa. Ekonomia hori horrek ere bere modura funtzionatu ahal izateko. Ekonomia ekologikoak zer esaten du? Justo kontrakoa. Esaten du, ekonomia dala gure esparrua administratzeko modua, eta modu asko egon daitezke. Hori gizarteak aukeratzen du, gizartearen aukera da. Guk erabakitzen dugu, ze ekonomi mota nahi dugun. Eskala guztietan, gure herrian, herrialde batetan, edo munduan, globalki. Guk erabakitzeko eskubidea daukagu ze ekonomi mota nahi dugun. Edo dukibarko genuke. Eta gizartea naturaren parte da. Natura ez da objektu bat. Natura ez da dominatu beharreko gauza bat, hor kanpoan dagoena. Ekosistemak eta natura da sistemarik handiena eta gu espezie bezala hor aritzen gara, gure lurraldea antolatzen dugu eta sortu beharko genuke naturarekin bat datorren ekonomia mota bat. Ez? Eta gaur egun dauzkagun arazo asko, ekonomia ekologikoak esaten du, dauzkagun arazo asko sortu ditugula ideia hau ez daukagulako ondo barneratuta. Justo aurreko ideia nagusitu zaigulako batez ere bigarren gerra mundiala eta gero. Hemen fletxak ez dira oso ondo ikusten, baina zer esan nahi du gizartea, hor deno gaude elkarrekin, gure etxea antolatzen, gure esparruak antolatzen, natura, agian merkatuak, energiaren erabilerak, guztiak daude tenkatuta, guztiak daude elkarrekin batuta, ez dira gauza isolatuak. Gauza bat aldatzen denean, erregail fosilak erabiltzen ditugunean, eta gehiegi erabiltzen ditugunean, gasa, petroleoa, eta bak, naturari egiten diogu kaltea. Naturari egiten baldin badiogu kaltea, gizartea bestera batera antolatu beharko dela, pentsatzen dugu, agian ez da mugitzen. Eta antolatzeko moduek ere, ekonomian zerikusia edo eragina badaukate. Orduan dena dago erlazionatuta, eta hori da zientziak gaur egun saiatzen ari dena esaten, dena erlazionatuta dagoela. Orain arte, zientziak ikusi izan ditu natura, gizartea eta ekonomia hiru esparru ezberdin bezala. Eta eskoletan, unibertsitateetan, dauzkagun eskolak, graduak, dauzkagun diplomak eta masterrak eta doktoraduak eta beti diseinatuta daude hiru gauza hauek, hiru gauza ezberdin izango balira bezala. Ekonomilariak daude, soziologoak, adibidez, eta biologoak. Baina biologoek ez dute soziologiaz ezer ikasten. Soziologoek ez dute ekonomiaz txintik ere esaten. Agian
irakasleen badaukate hordik zerbait esateko. Baina gure hezkuntza sistema oraindik dago oinarrituta mundua blokeetan antolatuta egongo balitz bezala. Eta hori ez da errealitatea. Errealitatea oso ezberdina da. Oraindik irautza handia egin behar da hezkuntzan jende gazteak eta ezain gazteek ulertzeko arazoa daudenean sistemikoki, sistema osoa ulertu behar dela. Eta sistemaren arteko, sistemaren barruan dauden arteko erlazio komplexuak, oso komplexua direnak. Eta agian argazki hau ikusi duzue, nonbaiten, eta hori da azkenean metafora, hau da erabili dezakegun irudia. Guk, ego, gu ez, bakoitzak. Saiatzen gara, bueno, uste dugu piramidearen goikaldean gaudela, eta saiatzen gara natura dominatzen. Hori da gure helburua. Garapena, progresoa, badauka, barneratuta, filosofikoki ideia hori. Oso barneratuta daukagu. Oso barneratuta. Eta gero eko, edo ekologia, horregatik izatu, ekologia dena da. Ekologia da, gizartea, natura, ekonomia, dena ulerte, erlazio komplexuak ulertzeko modua. Materien fluxua, energien fluxua, populazioaren fluxuak, populazioa leku batetik bestera doa, Afrikatik ona, baina espeziak ere bai. Zuhaitzak ere mugintzen dira. Ez zuhaitz bakarra, baina generaziotan zuhaitz espeziak leku batetik bestera mugitu egiten dira. Adibidez, klima aldaketaren gatik. Dena mugitu egiten da, dena da dinamikoa. Eta hori da, gure sistema beste modu batera ulertzeko aukera bat. Oraindik hemen gaude tenkaturik, hemen gaude. Hau da gure bizitza. Oraingoz, gure gizartea horrela dago antolatuta. Ez horrela. Horren salto handia egin behar dugu oraindik. Eta hau gara gu, ez da? Hau da eko. Hori da borobil hori, ez da? Dena dago relazionatuta. Dena. Hemen imaginatzen dut ingelesa gutxi, ez da? Ingeles gutxi dakigula gela honetan. Bueno, ez duzu zergatik irakurri behar dena. Badago, zientzian, ideia berritzaile bat. Orain dela gutxi agertutakoa. Eta honek esaten du, badaudela, gure munduak, badauzkala, limite batzuk. Limite fisikoak, ez guk asmatutakoak. Badaude muga batzuk. Muga fisikoak direnak. Eta, aztertu egin dira 9 muga oso garrantzitsuak. Bat da, aniztasun genetikoa. Gure espezie guztien aniztasuna. Bai, landareena, animaliena, oso dibertsoa da, oso anitza da. Eta konturatzen ari gara, gero aniztasun hori murrizten ari dela asko. Asko berdintzen ari dela, ze jaten dugun, ze landare edo ze gure mendietan dauden espeziak gero eta murritzagoak dira, gero eta espezie, landare espezie gutxiagoa dauzkagu, eta hori gertatzen ari da mundu guztian zehar. Horrek zer esaten du, zer esan nahi du. Hor dagoen informazio genetiko izugarria galtzen ari garela. Biodibertsitatea galtzen ari garela. Eta bueno, esango genuke, bueno, natura dominatzen ari gara. Guk erabakitzen dugu zer landu, ze espezie erabili eta zein dan erabilgarria eta zein ez. Gertatzen da zientifikoki oraindik ezjakintasuna handia daukagula informazio genetiko galtzen ari den informazio genetiko hori nola erabilia izango genukeen jakiteko. Adibidez, gure medikamentu gehienak, botikak, gaixorik gaudenean
zerbait hartzen dugunean, pastilla, pilula bat edo hartzen dugunean, hor konposatu kimiko batzuk badaude, zientziak edo beste ezagutza mota batzuk aurkitutako erremedio batzuk dira edo dira, bueno, konposatu kimiko batzuk normalean gorputzari onurak ekartzen dizkionak. Eta konposatu kimiko hiek gehienak naturatik datoz. Oso gutxi dira artifizialak direna. Gehienak naturatik datoz. Asko baso tropikaletatik eta aurkitutako landareetatik datozen konposatu kimikoak dira. Informazio genetiko hori han dago, hor leku askotan dago. Eta hori galtzen baldin bada, ba segurazki botika berriak sortzeko aukera gero eta gutxiago izango ditugu. Eta hori da muga handi bat. Baina badaude beste muga, fosforoa, nitrogenoa, klima aldaketa, badauzkagu muga fisiko batzuk gainditzera goazenak. Eta lurrak oso zaila izango du gure lur planetak hoiek gainditzeko edo hoiei aurrera egiteko. Oso zaila izango du. Eta badaukagu, eta lehen komentatu dut, ekonomiaren ikuspegi oso miopea. Badakigu miopia zer den? Bai, hemen badaude miope batzuk, eta? Betaurrekoak eraditzen ditugu. Baina betaurrekoak eraditzen instituzuen asko, ere, nahi gabe, ere, ekonomikoki oso miopeak gara. Gizarte bezala, ez norbanakoa, gizarte bezala. Zergatik? Bakoitzak saiatzen garelako ikusten ondo-ondoan daukaguna, gure ondoko arazoa eta epe laburrekoak. Baina urruti dauden arazoak ez dira gure arazoak. Eta epe luzeko arazoak ere ez dira gure arazoak. Hori miopea izatea da. Ez dugu luzera ondo ikusten, ez espazioan, ez eta denboran. Oso ekonomia eredu miopea daukagu. Orduan, gu miopea baldin bagara, medikura juten gara eta betaurrekoa jartzen dizkigu, ez da? Ba, horrendik gizartea ez da jun okulistara edo begiak sentatzen dituen horri, horren gana, anteojo edo betaurreko berriak jartzeko. Eta ekonomia ekologikoa hori da, pixka bat, esango genuke. Betaurreko batzuk, betaurreko berriak, jendeari, gizarteari emateko betaurreko berri batzuk. Guk ekonomian zer ikusten dugu? Normalean guk, edo gure komunikabideek, irratiek, telebistek, ekonomiaz hitz egiten dugunean, lehen esan dut, merkatuak. Eta merkatua zer da? Baldana eta kapitala erabili, gauzak ekoizteko, produzitzeko, ondasunak, ondasunak gero guk kontsumitzeko. Kontsumitzerakoan dirua ematen diogu ekoizleari. Eta bira eta bira eta bira doa denbora guztian. Eta hau da sistema itxi bat, ematen du itxia dela, gurpil bat. Baina ekonomia hori baino askoz ere gehiago da, eta hori saiatuko gara azaltzen. Hemen badaude ekonomian gure lurra eta gure etxea administratzeko beste modu batzuk. Ez hau da modu bat lehen esan dudan bezala, badaude beste modu bat. Ean nork esaten dit, honek ez pila funtzionatzen, edo bat, ez pila bukatu zeitzik. A ber, nork daki BPG zer den? Euskeraz. Barne produktu gordina. Barne produktu gordina. Eta zer da barne produktu gordina? Zer da? Hau askotan, eta frantsesez nola da? PIB. A ber? PIB. Frantsesez? Gaztereraz bezala. Producto interior bruto. Euskera da pixkat ezberdina dena, Barne, baina da, barne produktu gordina, eta zer da? Hemen badago ekonomilaririk? Claro, orduan zuk esan dezak, eso es. Garbantzaia daukazu. Aberastasun neurri bat. Ados al gaude. Ados gaude?
Bai, a ber, zenbat zaudete ados. Aberastasunaren neurri bat. Bat. Bai, on daitezke bestat. Bai, zo kantzatu eskua. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei. Sei. Eta beste, zazpi. Irustasuna ez da barne. Zer da hori? Irustasuna. Urustasuna. Alaitasuna. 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 Ja, baina alaitasuna eta berastasuna berdina da? Bueno. Horazten gara, oza, kontzeptua, semantika oso garrantzitsua da. Semantika oso garrantzitsua da, bizitzaren arlo guztietan. Eta ekonomian ere bai. Jende gehienak, egunkariak irakurtzerakoan eta bar, aberastasunaren ideiaren batekin lotzen du, barne produktu gordinaren ideia, edo adierazlea. Eta normalean, gure eredu ekonomikoak, edo hori diote, normalean ehuneko, eta honik ikasi nuen, nire ekonomia graduan, 18-19 urtean euskanean, ehuneko hirua, ehuneko hiru, hasi behar dela BPG-a, edo barne produktu ordina, lanpostuak sortu ahal izateko. Eta gure galdera izan zen. Eta hori, zergatik, eta irakasleak izan zigun, ez dago probatuta, ez dakigu, uste dugu horrela dela. Eta gero, esaten dute, ekonomia zientzia bat dela. Ez dakit nik, zientzia bat izan daitekeen horrelako arau edo lege bat probatutzat ez baldin bada eman, eta irakasleek unibertsitateetan ez baldin badakite zergatik ote dan, baino irakasten digute. Irakasten digute. Hori horrela izango balitz bezala, lege fisiko bat. Iaia azelerazioaren legea, edo gravitatearen legea, ez? Bezala. Bueno, ba, gauza bat esan beharko nuke, eta ekonomia ekologikoak zerbait esaten du. BPG-ak ez dula bat ere aberastasuna neurtzen. Ez aberastasuna, ez eta... Urustasuna. Urustasuna. Ez bata ez bestea. Ez orientasuna, ez du neurtzen. Zer neurtzen du? Zerbait neurtzen du, eh? Eta ekonomilari asko daude dago munduan BPG-a neurtzen. Eta aurrera batzerako naiteken. Hau, da, neurtzen duen gauza bakarra. Hau, ziklo hau. Zer neurtzen du? Neurtzen du herrialde batek, komunitate batek, urtebetean edo hilabetean edo nedugun denboran, sortzen duen errenta bat. Sortzen duen dirua edo sortzen duen balio erantzia. Hori da neurtzen duen gauza bakarra. Merkatutik pasatzen diren ondasunen balioa neurtzen du. Ez besterik. Ez besterik, orduan. Zoriontasuna? Ez. Eman dizegun, osasuneko gastatzen duguna koste bat bezala kontatzen da, gure osagariak, osasunak, ez luke deusik hartzen. Osasuna, ez? Osasuna erosten baldin badugu, merkatuan erosten baldin badugu botikak eta hori ondasun bada, produzitu eta ordaintzen dena, ordun sartzen da. Baino adibide asko dago, eh? Gogoratzen zarete, hau, 2002an usteet izan zela, Prestige. Itxasuntzia, ez? Hor, Galiziako kosta nola Euskal Herriraino etorri zen petrolio guzti hori, ez? Zenbat eta zenbat jende mobilizatu zen Prestigeen hondamendia aurre egiteko. Gasolina, zenbat kotxe eta juntzian leku kosta guztira, gasolina, janaria, ez? Jende piloa dek, janaria erosi bar izan zuen, ara juteko. Hoteletan gelditu zen, hor merkatu bat sortu zen, Prestigearen inguruan merkatu bat sortu zen. Guzti hori hor dago, eta hori BPG-aren parte da. Orduan, BPG-a ona da, ez du zergatik ona izan behar. Armak saltzeak, bez? Hor merkatu izugarria dago. Horrek zoriontasuna sortzen du?
aberastasuna sortzen du, batzuentzat bai, beste batzuentzat ez. Orduan, BPG-a, eta pixar, bakarrik ekonomiaren hau definizioz, esaten ari dizuet, hau ez da nire eritzia. Esaten dizuet, BPG-a zer den, ekonomilariek nola ulertzen duten. Orduan, oso arraroa da, gure egunkari guztietan, gure teleberrietan, telebistan, irratietan, BPG-az denbora guztian hitz egitea. Aurten BPG-a uneko bilan igoko da, Estatu Batuetan, Txina uneko zeia, eta zer. Eta horrek guri zer esaten digu. Esaten diguna da miopea garela. Bakarrik, merkatuan gertatzen diren gauzak interesarriak direla. Esaten omen du BPG-ak. Edo, bueno, BPG-ak ez gure irratiek, edo gure komunikabideek, edo. Ez? Baina merkatutik kanpo gauza asko dago. Eta segurazki, merkatutik pasatzen direna, baina askoz gauza gehiago. Eta askoz ere gauza garrantzitsuagoa daude, merkatutik kanpo. Orduan, zergatik ez ditugu beste adierazle batzuk erabiltzen? Zergatik ez ditugu erabiltzen beste indikadore batzuk? Zergatik ez ditugu erabiltzen beste hitz batzuk? Aberastasuna edo zoriontasuna neurtzeko. Eta egon badaude, badira. Eta ekonomilari asko badira, ekonomilari ekologiko eta beste ekonomilari mota batzuk, hori aztertzen dutena. BPG-az kanpo dauden gauza garrantzitsu pilo bat. Baina kuriosoa da, hori ez da inona agertzen. Oso kuriosoa da. Eta galdetu diezaiokegu gure buruari zergatik. Eta esaten dugu krisi global batetan gaudela. Ez? Hori da denbora guztian krisi globala, krisi globala, krisi globala. Eta krisi globala batetan gaudenez, politika asko aldatzen ari dira, oso azkar gainera. Baina begira, krisiaren barne-barnean, 2010-ean, ze 2008-ean gutxi gora sortu zen, eta hori izan zen lehenengo, hiru urteak izan ziren agian gogorrenak herrialde askorentzat. Baina begiratu, berdez dauden herrialde guztiek daukate BPG positibo bat, hazkuntza positibo bat. Horren esaten dugu, bueno, krisia, globalki, krisia aldago. Gertatu dena da, gizarteak pairatu edo sufritu duela ekonomia kudeatzeko modu bat. Eta hor, esan dut, Estatu Batuetan kreditu asko eman zituzten, eta bankuek, eta azkenean domino bat bezala, iaia mundu osora zabaldu zen gauza bat izan zela. Badakiguna da, gizartean batzuk asko sufritu egin dutela eta beste batzuk esain beste. Edo beste batzuk onurak izan dituzte krisi honengatik. Hori da, empirikoki frogatu daitekeen gauza bat. Orduan, guk ikusten dugu, eta ekonomiari ekologiko asko ikusten duguna da, eko, gogoratzen zarete, eko, edo gure lurralde, gure lur osoa, planetak, hazkuntza ekonomikoa, merkatuaren hazkuntzaren sorgin gurpilean dagoela oraindik. Krisian ere bai, gure krisi famatuenen barnean ere bai. Osea, ez da asko aldatu. Ze, BPG-aren hazkuntza puntu bat, bi puntu jetxi dela, iru, lau, bost, sei urtetan? Ba bai, segurazki bai. Baina gero gertatuko da, krisi horretatik aterako garela, BPG-aren krisiatik aterako garela, eta segurazki, noizbait, berriro, gure eredu miopeak lortuko ditu, eta nik uste dut lortuko dituela moduak berriro hasteko. Ez bestela eredua porrotera dijoalako. Orduan ikusiko dugu gure sistema miopea ahal izango badu, miopia horrekin ere bai, beste eredu bat sortu, hazkuntza mantentzeko, edo eredu horretatik kanpo ateratzen garen, betaurreko berriak jartzen ditugun, eta BPG-az, txintik ere ez dugula zergatik esan behar, eta beste adierazle batzuk erabiliko ditugu, beste ideia batzuk erabiliko ditugu, eta gure gizarte antolatzeko agian beste modu bat aurkituko dugu. Bueno, hori ikusten duzue, munduko mapa, oso arraro bat, ez da? Bueno, hori ikusten da, herrialdeen tamaina, BPG-ari dagokionez. Zenbait da BPG handiagoa per capita, esan nahi du pertsona bakoitzeko errenta urte horretan 2010-ean. Eta hori ikusten dugu, Europa, Estatu Batuak, Rusia, India, oso handia direla, hori dira herrialde poteretsuak,
Ez nuke esango aberatsenak. Esango nuke momentu batetan errenta gehien sortzen ari direnak merkatua erabiliz. Hori bakarrik esan dezakegu. Adibidez, Afrika oso aberatsa da. Afrikak ondasun natural izugarria dauzka. Baino BBG-aren hazkuntza oso txikia dauka. Amerikak edo Amerikak antzeko. Ondasun izugarriak dauzkaten herrialdeak dira. Oso aberatsak direnak. Baino BPG-aren aldetik, ba, ikusten da, ez direla inpoteretsu. Hori 2010-ean. Eta 2015-ean, bost urte eta gero, krisian, zer gertatu zen? Ba, nik ez dut aldaketa asko ikusten. Zuek ikusten ez dut aldaketarik? Globalki, lurra osotasunan ikusita, herrialde guztiak, hor BPG-aren potere hori ez, muskulua, leku berdinean agertzen da. Krisia bost urtetan, eh? Krisiaren garaiaren bost urtetan. Eta bitartean hau da egiten ari garena. Gure eko hori, gure lurra gero eta txikiagotu, gero eta dominazio handiago daukagu, gure ondasun guztietan, hegazkin esleku guztietan heldu gaitezke, kotxez ere bai, arrantzatu dezake gure arrantzelea juten dira Ozeano Indikora, osea, dena daukagu iaia gure atzaparretan, eh? Eta gero eta dominazio handiagoa daukagu gure lur planetarekiko. Modu askotan, ekonomikoki, teknologikoki, armekin, bueno, guzti dakigu, ez? Dominatzeko era ezberdina daudela, eta era guzti horiek martxan daude, eta egiten ari garena da, guk esango genukena, metabolismo bat, gure gizartearen metabolismoa azkartu, eta gero eta ondasun gehiago eta gehiago jan. Zergatik? Ba, miopea garelako. Zergatik? BPG-a haunditu behar delako, urtez-urte. Hau, iaia erlijio bat bilakatu da. Hazkuntza ekonomikoa. Hazkuntza ekonomikoa oso era miopeana ulertuta, eh? BPG-aren hazkuntzaz, bakarrik hitz egiten dugu, eh? Hazkuntza ekonomikoaz hitz egiten denean. Eta ematen du hori ja, erlijio bat bilakatu dela. Fedea daukagu, hazkuntza ez badin bada gertatzen, eta lehen niri izateizatzen uneko irua, orain ja uste dut ez garen hain optimistak, ja uneko 0,1-ekin ja gure politikaria pozik daude, eta botua eskatzen digute horregatik, ez gaudelako beruntz, haizik eta goruntz. Egiten nari garena da gure ondasunak gero eta gehiago eta gero eta azkarrago dominatu eta erabili BPG hori mantentzeko. BPG-aren hazkuntza mantendu alizateko. Hori da helburua. Gure ekonomia modelo eredu dominantean hori da helburua. Hori bilakatu zaigu helburua. Baina nik aldetuko nioke berriro nire irakasleari. Eta zergatik? Orain dela 15 urte edo 20 urte etzekin. Ezekien erantzuna. Ezekien zergatik 103an hasi behar zen gure BPG-a urtero. Ezekien, orain jakingo du, ziur nago ezetz. Eta ziur nago ez irakasle hori, ez unibertsitate guztietako ekonomiako irakaslek ez dakitela zergatik, gure etxea kudeatzeko helburua hazkuntza behar den. Erlijio fedea bihurtu da. Bihurtu zaigu, eta ez dugu kuestionatzen, ez dugu gure buruari galdetzen, zergatik. Badago gure ekonomia, badago gure etxea antolatzeko beste eredurik, badago, egon daiteke, hazkuntza ekonomikoa behar ez duena, leku batzuetan agian bai, beste leku batzuetan agian ez. Ni, hemen, Nafarroa bean, egon beharrean, Malauin egongo banitz, eta galdera hau esango banuke, jende guztiak esango luke, ezetz. Beraiek, hazkuntza ekonomikoa behar dutela. Eta segurazki, egin handi batean, ados egongo nintzateke. Baina badaude beste leku batzuk, batez ere, mundu mailan, potere asko daukaten herrialde horietan, oso handiak ikusi ditugunak aurreko mapa arraro horretan, ba segurazki, hazkuntza desegoki batetan ari garela. Hazkuntza
fisiko eta ekonomiko desegoki bat sortzen ari garela. Eta azkenean da kantzer antzeko bat. Osa, hau esponentziala da. Eta BPG-aren askuntza, zakit oso azkar noan, portzentaietan neurtzen da. 1%, 1%, 2%, 1%, 3%. Baina 1%, 1%, 2%, 1%, 3% aurreko urtekoari konparatuz. Horrek esan nahi du ez dela lineala. Askuntza horrelakoa dela. Eta naturan ez dago horrelako eredurik. Ez dago ezer esponentzialki handitzen denik. Ezer. Zergatik, naturak mugak ezartzen dituelako. Muga fisiko naturalak. Eta espezieak eta ekosistemak orekatu egiten dira. Eta orekara jotzen dute beti. Eta desorekatu egiten direnean, denborarekin orekara juten dira berriro ikutzen ez baldin baditugu. Gure ekonomiak ez? Gure ekonomia ez doa orekara. Gure ekonomia dihoa askuntza etengabe batera. Eta hori da, gogoratzen baldin mazarete, ekonomia dela ekosistemaren parte bat, hori, arraroa da, anomalia bat. Zagita, anomalia bat. Anomalia fisiko bat. Gure espezia oso desorekatuta da. Zergatik, berriro, miopea garelako. Ez ditugulako ikusten, epe luzeko kalteak eta urruti dauden kalteak. Bakarrik, gure epe laburreko helburuetara mugatzen garelako. Eta hau da pixkan dere buruan daukagun ekonomia mota. Hau da, barne produktu gordina, inflazioa, euriborra, baina azkenean, nire mapa mentala, hau da, jende asko bizi da, gizartea anitza da, ezberdina da, kultura asko daude, baina gero eta potere ekonomikoa esku gutxiagotan gelditzen ari da. Eta azkenean, gizartearen dinamikak potere borrokak dira. Beti izan dira horrela eta jarraituko dute izaten. Orain, horrelako enpresa handiek daukate izugarrizko poterea. Historian, inoiz eduki ez dutena. Lehen imperio ekonomikoak zeuden. Frantzia, Espainiako erresuma edo Txinare horre ongo da, baino hauen bidez. Enpresa multinazionalen bidez. Eta normalean, gehienak oso esku gutxietan daude. Bueno, badago galderarik, badago eske asko hitz egiten ari naiz eta bagoaz pixat ulertzen miopiaren ideia, ekonomiaren beste ikuspegi bat edo beste zentzu bat, merkatua eta BPG elkarrekin lotuta daudela zerbait den eta ekonomia asko ere zerbait handiagoa dela. Talakoak, ez? Bueno, ja pixkat, natura luntz jungo gara orain, klima aldaketa luntz politu-politi. Eta grafika honetan zer ikusten dugu, pena, hemen interneta ez dagoela, ze gauza interaktibo bat erakutsi nahi nizuen, internetaren bidez, bueno, ez daukagu teknologia hori gaur hemen, baina hala ere zerbait ikusi dezakegu. Hemen, puntu bakoitza, herrialde bat da. Munduko herrialde pilo bat dago hemen. Habez, hau, goratzen naiz, hau Txina dela, hau uste dut Alemania edo Erresuma Batuak, Inglaterra edo Wyoming. Hori Wyoming dakigu Eurovisionen gatik, eh? Wyoming, doa poa, hori zaten dut ez. Eta hau uste Txin Estatu Batuak direla. Tamaina, bolaren tamaina da energiaren kontsumo maila. Dela populazioarekin nahiko korrelazionatuta dagoen zerbait. Zenbat eta jende gehiago, zenbat eta energia gehiago behar du herrialde batek. Hemen ikusten dugu BPG-a, per capita, oza, gure errenta. Urte batetan, hau da, 2009an, herrialde bakoitzak zenbat eta ezkerrerago joan,
errenta maila handiagoa dauka herrialde horretako biztanle bataz besteko bat. Edo zen, eh? Bataz besteak. Eta haiz estatu batuek energia pilo bat erabiltzen dute, erregai fosil asko, bere kotxe handiak eta erabiltzeko eta bere fabrikak eta mantentzeko eta bar, eta errenta per capita handia dauka. Bueno, igual hori Japón da, ez dakit, eski horrein horrez dauzkat izena. Baina, bueno, horietako bat, Japón, Estatu Batuak, Kanada, horietako bat izango da. Eta hemen, ikusten duguna da, CO2, bueno, beroketa efektua sortzen duen gasa, gas bat, da hori, bai, baude gehiago, baina horrela neurtzen dugu normalean, CO2-aren, anhidrido karbonikoaren, emisioen edo isurketen maila. Pertsona bakoitzeko, bataz beste. Pertsona bakoitzak, herrialde batetan, bere bizitzan, bere ekonomian, bere mugitzerako moduekin, eta bar, sortzen duen CO2 maila. Beroketa efektuaren pixkat motorra den arazoa, ez da? Eta hemen zer ikusten dugu? Ba, errenta gutxi, pertsonakiko eta emisio gutxi sortze dutenak oso bola txikia dira, energia gutxi erabiltzen dute, herrialdeetan, ba hauek segurazki Afrikako herrialdeak eta izango dira edo Amerikako pobreenak eta eta ikusten dugu bola gero eta handiagoak, gero eta ezkerrerago. Osea, gero eta diru gehiago daukon jende bat bizi da herrialde batzuetan, gero eta energia gehiago behar dute, bizimodu hori mantentzeko, eta noski, ere bai, CO2 isurketa gehiago sortzen dituzte energia hori erabiltzerakoan. Eta hemen zerbait oso argigarria ikusten dugu. Badagola, zerbait oso lineala, oso argia, zenbat, eta ekonomiaren eskala handiagoa izan, ekonomia era murritzean ulertuta, merkatua hitz egiten ari garenean. Merkatuak zenbat eta barne produktu gordin gehiago sortu, energia kopuru handiagoa behar du, hori sortzeko, makina gas da, herrialde baten gasolina, da energia, normalen energia fosila edo eta noski herrialde horiek dira gehien kutsatzen dutena. Zerbait oso lineala ikusten da hemen. Orduan, hazkuntza ekonomikoa guk neurtzen dugun bezala eta klima aldaketaren arrazoiak oso elkartuta daude. Oso elkartuta. Eta hau da aldizkarietan edo irratietan edo telebistan esaten ez den gauza bat. Hemen beste adierazle bat aurkezten dizuet. Hemen bai, BPG agertzen da berriro. Hau da, BPG per capita. Hau uste, segurazki dolar, bai, estatua edatako dolarretan, 5.000, 10.000, 15.000, 20.000 dolar per capita. Ja, eurorekin nahiko antzerako dira, gaur egun. Eta hemen ikusten dugu, ez du hor aurreko irudian, bagenukan CO2 isurketa, orain beste gauza bat daukagu. Orain daukagu, deitzen dioguna, metabolismoa. Guk zer egiten dugu, jaten dugu, ez? Guk elikagaiak hartzen ditugu eta gero botatzen ditugu, ez da? Hori da, edozein espeziak egiten duena. Gure gizarteak berdin egiten du. Gizarteak ondasunak erabiltzen ditu, eraldatzen ditu, naturaren, gehien bat, naturaren ondasunak hartu, eraldatu edo aldatu, eta gero bota egiten ditu, ez da? Gero erabiltzeko oso zailak diren hondakinak sortzen ditu. Eta hondakinak dira, CO2a dira, hainbat, eta hainbat gauza, ez da? Eta hemen, metabolismoa nola neurtu? Ba, oso modu errezean. Ez da perfektua, baina oso modu erreza, da? Pisua, kilogramoak, tonak, zenbat, eta ez balio ekonomikoak. Neri berdintzait,
egurra, edo arrainak, edo petroleoa. Azkenean denak dauka pisu bat, kilogramoak, edo tonak. Bueno, bagoazen gauza guzti horiek, erabiltzen ditugun gauza guztiak, kilogramotan edo tonetan neurtzea. Aukera bat da, ez da perfektua, baino, bada aukera bat. Dirutan neurtu beharrean. Eta hau da, herrialde bakoitzak, eta hemen dago Frantzia, ez da ondo ikusten, Frantzia eta Espainia, Euskal Herria ez dakit non dagoen, baina nik hor erdi, hor ertartean jarri dut. Eta esan nahi du, bueno, errenta maila bataz beste, bataz beste, nahiko altua dela munduarekin konparatuz, azkenean herrialde garatua gara, besteekin alderatuz. Eta, amabost, hogei tona material, materia, ondasunak, naturaren ondasunak gehien bat, metabolizatzen ditugula urtero, pertsona bakoitzak. Gutxi gora, 15.000 kilo. Eta herrialde batzu gehiago, beste herrialde batzu gutxiago. Ura barne, ala ura ez? Ura ez, ura ez dago barne. Baina ura sartu litek ere bai, Ez, hau dira ondasun biologikoak. Ja, hasten direnak eta segurazki petroleoa eta ere bai barneratuta da. Eta hemen ere gauza nahiko antzekoa ikusten dugu. Badaudela herrialde pilo bat, batez ere errenta gutxia daukatenak, metabolismo oso txikia daukatenak. Ez dute asko behar. Eta gero daude herrialde batzuk, metabolismo izugarria, Australia, hau da Emiratos Árabes Unidos, edo hori petrolea, ari dira metabolizatzen, saltzen, ateratzen lurretik, hori da beraien metabolizatzeko hori metabolizatzen dute, beste herrialdeek, beste gauza batzuk. Australia, Estatu Batuak, hori ikusten du ere tendentzia bat. Metabolismo, badagora, herrialde bat, herrialde ezberdinek metabolismo ezberdina daukatela. Per capita. Per capita. Eta China non dago? A China... Takit non dago? Baina, segurazki per capita nahiko txikea izango du, bataz beste. De mila milioen pertsona baino gehiago dira, eta behatzeron mila... Hemen dira? Ah, bueno, hemen. Ja, ez dakit, nik hori behin ikusi nuenean, ez nuen sinisten, puntu hori. Ez dakit, agien egongo da hori arrazoiren bat, baina per capita, hau oso, ez uste dut, gaizki dago da. Baina, bueno, hori ikusten dugu, 1900 urtean, mundu mailan, herrialde guztiak, lur planeta guztiak kontutan hartuz, gure metabolismoa 8-9 ton artean zegoela. Pertsona, bataz besteko pertsona, lur planetan. Hortik egin urte, ez, barkatu, 4,6. 4,6, 4,5 artean. Egun urte pasa, 2-3 belaunaldi pasa, eta bikoiztu egin dugu, doblatu egin dugu. Hori da, oreka, hau ez da, gorekatuta. Eta jende kopuruare, eta jende kopurua handiagoa denez, ba orduan, matematikoki, metabolismoa azkartu behar da, jende gehiago dagoelako. Orduan hor, populazioa, teknologiak, bizitzeko moduak, gure ekonomiak kudeatzeko moduak, guzti horiek, daramate horrelako tendentzia batetara. Eta herrialdeak kudeatzen dituzten politikari askorentzat, hori da progresoa. Hori da progresoa. Estatu batuetan untzkutea. Gero eta gehiago metabolizatu. Baina, ezue, lurra finitoa da. Denok hori egiten baldin badugu, zenbat lur beharko ditugu hori egiteko. Matematikoki, fizikoki hori ezinezkoa. Orduan, gure hori da, gure miopiaren beste adierazle bat. Beste betorreko batzuk behar ditugu, beste zerbait behar dugu, beste zerbait ikusi behar dugu, gure helmuga beste bat izan behar da, hau ezinezkoa da. Eta hemen beste
beste adierazle bat. Eta hau da, deitzen diotena ingelesez life satisfaction, dela bizitzaren satisfakzioa. Ez? Bueno, zorion txubizigaren satisfakzioa, igual ez da zorion tasuna, baino antzeko zerbait, ez? Eta, bueno, inkesta gaude, herrialde guztietan, eta jendeari galdetzen zaio, eta, bueno, zu, pozik bizitzea, ondo eta satisfakzioa, ba, daukazer ikusia, ba, daukasun, ba, ondasun materialekin, ba, daukazer ikusia osasunarekin, hezkuntzarekin, zure identitate kulturalarekin, eta hainbat gauzekin. Zure bizilagunekin ondo eramatearekin, lagunak eukitzarekin, hainbat gauza. Eta hori galdetu egiten da, herrialde guztietan galdetu egiten da. Eta ikerketak daude jakiteko hori aldatzen ari den edo ez. Eta hemen zerbait oso interesgarri ikusten dugu? Berriro, BPG-a. Beti, BPG-a, ekonomilariok BPG-a erabiltzen dugu hor, behian. Dolar per capita. Eta hemen, pertsonen satisfakzio maila. Neurtzen da. Zenbaki hauek, orain ez naiz gogoratzen, ze unitate diren. Baina, bueno. Eta ze ikusten dugu? Ba, hau zan, a ber, 2003an. Bueno, erabiltzen dugu 2003, 2010, 1990. Azkenean jendearen satisfakzioaren ideia oso antzekoa da. Badakigu zerk ematen dugu satisfakzioa eta zerk ez. Hori ez da aldatzen asko, eh? Eta hemen zer ikusten dugu? Ba, badela errenta gutxi daukaten herrialde askok, satisfakzio maila oso gutxi daukatenak, ba, segurazki gerrak daudelako, gozeteak, eta bar, esto, nola da, osasun arazo larriak, malaria, gerra, gozeteak, eta denak elkarrekin datoz, ez da? Eta herrialde batzuk trampa horretan daude sartuta, eta ezin atera, errenta gutxi, satisfakzio gutxi. Gero, badaude, herrialde batzuk ere oso errenta, txikiarekin, baina satisfakzio maila handiarekin. Eta beraien datuak dira, beraiek azaldutako datuak dira. India, Pakistan, Brasil, Venezuela, Costa Rica, Mexiko. Eta zer ikusten du ere bai? Baudela herrialde asko, daukatela errenta maila altua eta satisfakzio maila erdipurdikoa. Ez altua, ez oso altia, ez oso txikia. Hor, tartean daude. Eta badukagu beste herrialde batzuk, Erresuma Batua, Japon, Dinamarka, bueno, bila, hor iparraldean, Europa iparraldean, ze posi bizio mendira. Eta beste batzuk, ba, satisfakzio maila bataz besteko handia daukatela, baino, begira, zenbat, hasi behar dute, zelako errenta maila handia lortu behar dute, satisfakzio maila pizkatxo bat handitzeko. Hori da irudi honen mezuri garrantzitsuena. Hau ez dela lineala, zenbat eta errenta maila altuago eta hori badakigu, gure bizitzan, gure lagunak eta ikusten ditugu, hau dela jende asko, diru askorekin, pozik bizi ez direnak. Beste batzuk bai, beste batzuk hor erdi mailan, ez? Hor, empirikoki ikusten dugu, satisfakzio maila handitzeko gutxi behar dela. Egia da, herrialde batzuk trampa horretan sartuta daudela eta oso saia dela, eta horiek beharko lukete diru gehiago, segurazki errenta gehiago, osasun hobeago ukitzeko, hezkuntza hobeago izateko, eskubideak bermatzeko, eta bar. Baina gero hor badago tarte bat, non aldaketa hori murrizten da pilo bat. Ez da lineala. Ez da lineala. Osa, BPG-a handitzen da modu esponentzialean, kurioso, eta jarraitzen dugu, eta gure ekonomia ereduak hori bultzatzen du, BPG-a euneko bian, euneko hiruan handitu behar dela urtero eta urtero, zertarako? Zertarako? Arazo bat daukagu, gure maila, satisfakzio maila, ez da, inbeste aldatzen, ekonomikoki merkatuaren gurpiltzoroa gero eta azkarrago doanean, baina bai dakiguna, gure metabolismoa ahonditzen dela, gogoratu aurreko irudia, gure metabolismoa ahonditzen dela, merkatuaren gurpila azkartuz doanean. Eta horrek zen esan nahi du, ba, gure natura deusestatzen ari garela, gero eta era azkarrago batetan.
desoreka berriro ere. Zergatik? Miopia. Miopia. Ekonomia ulertzeko modu miope bat. Nire ustetan, eh? Eta, bueno, ja, zen ma demora... Claro, ezin nik, ezak izen ma demora nire zuten, egon. Ordu larde bat? Ba, edo gehiago. Ados? Gixako. Hombre, ere interesgarria litzateke, pixkat. Gero. Ardu botilak atera, eta... Ba, pixkat klima aldaketa zere izegin beharko genuke, ez da? Nork uste du, azkeneko, esango nuke, ez nuke hamar urte botako atzera. Bost urte. Azkeneko, gogoratu non zeundeten orain dela bost urte. Ze egiten ari zineten orain dela bost urte. Orain dela bost urtetik ona, hemen amiku zen, adibidez, klima aldaketaz gehiago hitz egiten da. Azkeneko bost urtetan, bai, ez, agian bai, batzu. Nor, a ber, nor guzti du bai, eta hon ere ikaslea guztela. A ber, altxandu eskua! Baietz? Erdiak baino gutxiago. Mintzatzen dela, klimataketaz, gehiago, kalea, familia, ikastolan. Ez bakarrik egunkarietan, irratiak, ez ez buk, gure... Markatu? Elkarteetan, kalean. Hemen, herrian, herrietan. Eta norke uste du, ez ez, azkeneko bost urtetan... Bueno, orduan, gehienek uste duzue baietz. Hori interesgarria da. Bueno, zientzilariak ibili dira urte askotan zehar, hogei urte, hogeita berrogei urtez, urte askotan klima aldaketa neurtzen. Urte askotan, eta asko dakigu klima aldaketaz. Pillo bat. Oso gutxi ikasten ari garela urtez urte. Iaia gehiena badakigu. Zer sortzen duen, zer eragin sortzen dituen, zelako askartasunarekin ari dana honditzen berotegi efektua. Zientzialariek asko dakite dagoeneko klima aldaketaz. Asko. Orain gertatzen ari dena da, jendeak, populazioak, gerota gehiago ari dela entzuten, entzuten ez, hitz egiten, eta esaten, erraten, hemen arazo bat dagoela. Zientzilariok, orain dela asko, hasi ginen honetaz hitz egiten. Baina orain dela oso gutxira arte, politikariek ez ziguten kasurik egiten. Orain bai? Orain bai? Kurioso. Zergatik? Beste galdera bat. Zergatik orain? Bozka biltzeko. Bozka biltzeko. Kuriosoa, honetaz hitz egin dezakegu gero. Jendeak, gizartearen dinamikak, gogoratu gizartea ekonomiatik kanpo dagoela, BPG-aren ideiatik kanpo daude. Jendeak. Ideia bat azten denean mugitzen, hor, ja zerbait, edo batzuk, azten dira urduri jartzen, diskurtsoa aldatzen, diskurtsoa alabeharrez aldatu behar dute. Hor, oinarrian, badagoelako dagoeneko iritzi bat. Iritzi, informatua gainera. Informatua, datuekin. Datuekin. Zientziak ematen dituen datu guztiekin. Populazioa dagoeneko informatuta dago. Bueno, populazioaren zati gero eta handiago bat. Tabakoarekin gertatu zen berdina. Da? Eredu, adibide, berdina. Tabakoa txarra zela, medikuek eta zientzilariek bazekiten, orain dela urte pilo bat. Baina gizarteak ez zuen ezer aldatzen. Zergatik? Zergatik? Ez baita ere sondatzea. Ze tutuna ginelako? Edo... Bai? Merkatua, ekonomia miopea, gogoratu, ekonomia miopea, nik uste dut dagoela oinarrian arazo askotan. Nork bultzatzen du horrelako eredu bat? Eredu bat, nork bultzatzen du? Ba, merkatuan, mozkin gehien edo diru gehien lortzen duena. Gehien interesatzen zaionari, nahi du sorgin gurpila
aurrera eta azkar, azkarrago eta zenbat azkarrago, tabakoa saldu, tabakoa saldu, tabakoa saldu eta erosi, saldu eta erosi. Nik ez, nahi berintzen, nik ez du tabakorik saltzen. Baina badaude, enpresa roldoiak, potere askorekin, izugarrizko dirutza egiten dutenak, egin izan dutenak, eta orain hirugarren munduan ari direnak egiten, tabakoa saltzen, orain hemen, ez dugulako hainbeste erosten. Orain beste merkatu batzuk ari dira bilatzen. Hmm? Eta klima aldaketarekin berdin. Klima aldaketarekin gertatu da, edo gertatzen ari da, eredu berdina. Eta ikusiko duzu hemendik 10 urtetara. Nola petroleoaren enpresa askok, petroleoa, gasa, ez enpresa bakarrik, herrialde asko daukatenak ondasun natural horiek, Arabiar herrialdeak, Rusia, Estatu Batuak, Txinak, esaten dute, guk ondasun hau dauzkagu. Guk erabili behar ditugu, gure merkatuak gero eta azkarrago joateko, hau gure BPG-a handitzeko modu hoberena da. Oso azkenean erregai fosilak, petrolioa eta gasa, oso kalitate handiko energia da. Kalitate izugarria daukan energia iturri bat da. Oso erabilera simplea daukana, teknologia garatuta daukagu erregai horiek erabilia izateko, gure kotxe motorrak eta denak, traktoreak, hegazkinak, itsasuntziak, fabrikak, dena dago prest, aspaldi energia hori erabilia izateko. Eta hor badu, herrialde eta enpresa oso handiak eta oso poteretsuak, aspaldi ibili direnak, zientzilariek esaten zutena ezeztatzen, edo dudan jartzen. Bueno, ez gaude ziur, datuak ez dira oso erabakiorrak, dudak daude, eta bar, urte askotan. Orduan, jendeak bi mezuak entzuten zituen. Zientzilariena, esanez, hau egia da, datuak dauzkagu, mesedez egin kasu, eta herrialde eta enpresa potere edo lobbyak diren beste talde horiek, esanez, bueno, eta egunkarietan bi bertsioak agertu izan dira orain arte. Eta oraindik askotan agertzen dira. Bi bertsio, kazetariek zer nahi dute? Badau kazetaririk hemen? Seguro baten bat egongo dela. Ez dago? Kazetari batek, zer nahi du? Konflikto, iritzien arteko talka. Horrek sortzen duen berria. Hori da berri bat, interesgarria, debatea. Estela aspergarria da, hor ez dago berririk. Denbora guztian berdina esaten badugu, ez ditugu egunkariak erosten, ez dugu telebista pizten. Baina talka dagoenean, gustatzen boxeoa, gustatzen zaigu, iritzien kontrasanak. Eta orain arte, gure komunikabidek egin dute gauza oso txar bat. Eta izan da, bi iritziak maila berdinean jartzea. Zientzilariena, munduko zientzilarien 1989ena, eta lobby batzuen ordezkari eta maila berdinean jarri gaituzte. Orduan, jendeak bi mezu kontrajarriak entzun ditu. Orduan, jendeak ez da mugitzen, ez? Gaina, erosoagoa da esatea, esaten dute, hau ez dela horren besterako. Eta bakoitzak sinistu egiten du, komeni zaiona gainera. Eta argudioak dauzka, ezke telebistan esaten dute, ezke irratian entzun dut, baina hori ja ez da inbeste gertatzen, Gero eta gutxia gertatzen ari da, eta fijatu zaitezte, ikusi, egunkarietan horrelako berriak daudenean, nola tratatzen diran, klima aldaketaren esteptikoen eritziak, eta hemen gauza bat esan behar dut, eszeptizismoa ona dela, zientzian beharrezkoa da. Galderak egitea, baina ziur al gaude, baina seguro bat zaude, hori ona da. Galdetu behar dugu gure buruari. Beste gauza bat da, negazionista izatea. Daturik gabe eta argudiorik gabe esatea hau bezurra da. Ume bat bezala, ez dut nahi. Ez dut sinisten, maizkeratik, ez dut alako sinisten. Hori negazionismoa da, negazionismo hutsa, hori ez dago arrazoirik. Hor ez dago debatea egiteko ahalmenik. Eta orain, eszeptikoak gero eta gutxiago dira, gelditzen ziren eszeptiko razionalak edo zientzilariak ja konbentzituta daude
gizakiok sortzen ari garela klima aldaketa, baten bat egongo da, eta bueno, egon dadila, eh? Eta gelditzen direnak dira negazionistak, argudiorik gabe daudenak. Ikusten ditugun gauzak, ez dugu zientzia behar ere gure jende nagusiari galdetu dezaiek egu, eta nola zen eguraldia, eta nola zen nekazaritza eta tabar, eta nola da gaur, eta ia, gehienek mundu guztian sistematikoki esango dute aldatu dela. Eta gero, zientzilariek berresten dute informazioarekin. Bai? Bueno, ba, hau, zientzilariek egin dutena izan da, Artikora jun, Antartikara eta horrela, ehundaka eta ehundaka metrotako sakonerak zuloak egin, izotzan, izotz puska luze-luze-luzeak hartu, moztu, fin-fin, eta ikusi izotza horretan ze burbuiak dauden. Airea dago izotza horretan. Ta zema eta sakonago esan nahi du, izotz hori sortu zela askoz ere lehenago, ez da? Orduan jakin daiteke ze urtetan sortu zen izotz hori, eta izotz horrek daukan burbuietan ze gaz kompozizioa dagoen. Eta jakin daiteke zenbat CO2 zegoen orain dela ehundaka eta ehundaka urte. Eta hori, datu horiek nahiko fidagarriak dira. Bueno, hau pasatuko dut pixka bat, denbora gehiek ez daukagulako. Eta hori ikusten dugu. Hau da, klima aldaketa hitz egiten dugunean denok buruan eduki behar dugun irudi bat. Hau dira, hau ez da BPG-a, ja BPG-rik ez dago. Hau ez, zientzilariek ez dute BPG-a, da bizten. Hau dira urteak, 1000 urtetik 2000 urtera. Eta hemen, bi lerro edo bi kurba daude. Bat da, bataz besteko lurraren temperatura. Lurra azalaren temperatura, bataz bestekoa. Eta hori da gorria. Juten daldatzen, normala da, ez? Egute batzuz hotzagoak dira, beste batzu beroagoak. Eta nahiko establea, ez? Badozka bere menditxoak, baina bueno. Eta gero hemen, hau da, ingelesez, parts per million. Ego, per million. PPM. Beste, zera, akronimo bat edo hiru letra. CO, zenbat, gazaren burbui, edozein burbuietan, edo hartu edozein atmosferaren zatitxo bat, eta milioi zati batetan egin, zatitu, zatitxo hori, eta milioi batetik zenbat CO2 dago. Eta zer ikusi da, ba, CO2aren konzentrazioa, horregatik hitz egiten dugu CO2aren konzentrazioaz klima aldaketaz hitz egiten dugunean, CO2aren konzentrazioa eta temperatura oso elkarrekin doazen bi gauza direla. Eta irudi honetaz gogoratzeko, hokei makil batetaz gogoratu. Hau da irudia. Mila urtetan, azkeneko mila urtetan, nahiko bi variable edo aldagai hauek, elkarrekin jundira. Nahiko estable edo egonkor. Eta azkeneko ehun urtetan, ehun da berrogetamar urtetan, gorakada izugarria, anomalia bat, hori horrela ez da gertatu. Bai gertatu izan dira, lehen, bueno, ez ditut erakutsiko, baino gora bera undiak egon dira, glaziazioak egon dira, eta berriro berotzeak, baino milioika eta milioika urtetan, ez ehun urtetan. Hori ez da gertatu inoiz. Zientzilariak dakitenez, hori ez da inoiz gertatu. Mende batetan horrelako aldaketa bortitz bat ikustea. Eta hemen, hau izan da debatea. Hau izan da zientzilariek erakutsi dutena urte askotan zehar, hau gertatzen ari zela, eta negazionista batzuk, beraien interesengatik, esaten zutela, bueno, hau naturaren zikloak dira, hau askotan gertatu den zerbait da, ez? Bi
bi eritzi kontrajarri horiek, dudan jartzea, hauek datuak dira. Hau ez da norbaiti okurritu zaion ideia bat, hauek datuak dira. Eta hau deitzen da, hokei, hau da hokei stick, deitzen da ingelesez, makila. Hokei makilaren hipotesia, edo hokei makilaren ideia. Eta ba, badakigu zerk sortzen duen klima aldaketa, ezta? Erregai fosilen erabilera, batez ere. Gure ekoizteko moduak, gure bizitzeko moduak, merkantziak, gauzak munduko punta batetik bestera eramateak denbora guztian, milaka eta milaka itsasontzi horrelakoa daude, denbora guztian munduari buelta ematen, hegazkinen turismoa eta bar, eta bar, gure mugikortasuna edo mugitzeko modua, negazaritza intensiboak, behar dituela erregai fosil asko eta asko, gure abereak elikatzeko moduak, soja ematen edo soia ematen, ez? Gure etxeko hartoa eman beharrean, ba, Brasiletik ekartzen dugu soia, edo Argentinatik, hor basoa zegoen lekuetan, guk nola, ez dugun hori ikusten, gure etxe ondoan ez dagoenez, bueno, ba, ekartzen dugu sakuak, baina ez dakigu ze eragin izan duen munduko beste punta batetan, eta basoak desagertzeak ere klima aldaketa areagotzen du. Basoak desagertzeak. Portzentaietan gutxi bat zen dena guzti horrek sortzen du klima aldaketa. Baina badaude erantzule batzuk, beste batzuk baino garrantzitsua. zenbakita zaztu, bale? Klima aldaketa sortzen duen gazen isurketen euneko, bueno, 25, laurden bat, elektrizitatearen eta beroaren sorreran dago. Gure argiak, kalefakzioak, mundu mailan, Hau da lurraren eraldaketa, berde hau, dela ere 25 gutxi gora bera, basoak deuseztatzea, nekazaritzaren lurraren aldaket, erabiltzeko aldaketak, moduen aldaketak, transportea, industria, eta ba. Horre ikusi dezakegu, baina pixkat simplifikatzeko, imaginatu dena, bueno, elektrizitatea oso gauza garrantzitsua da, transportea ere bai, eta lurra erabiltzeko modua. Hoi dira agian hiru gauza garrantzitsuena. Hori da tartaren ikuspegi bat, irudi bat. Hemen beste tarta, beste pastel bat. Eta nork sortu ditu historikoki isurketa horiek? Nortzuk? Industria, irautza industrialetik, emeretzigarren mendetik ona, hor hasi zen sortzen erregai fosilen erabilera intensiboa, sistematikoa, gauza guztietarako, industriarekin hasi zen, gero transportarekin, hori ikusten dugu, laurdena baino gehiago, estatu batuek sortu izan dutela, Europak ere bai, laurden bat, hemen, Europan sortu zen irautza industriala. Gero hor badaukagu Txina, eta Txina ere azten doan herrialdea da, metabolismoa oso azkar handitzen ari den herrialdea da. Eta gero badaude beste batzuk, ez? Eta hau, batzuko ditugu, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, 10 herrialde. Herrialde, bueno, Europa herrialde bat bezala ulertzen baldin badugu. 10 herrialdek sortzen dute 83%. Eta beste herrialde guztia, goratzen zarete, puntito guzti horiek, tak, guzti ditugunak lehen, 17%. Hori da tartaren banaketa. Historikoa, historikoa, akumulatua. Orain, argazki bat aterako bagenio gaur herrialde ezberdinen isurketei, beste gauza bat ikusiko genuke. India, Brasil, Txina, Estatu Batuak, bezain, edo Txinak gehiago isurtzen du. Claro, a ver, 1.000.000.000 pertsona dira. Ez da herrialde txiki bat. Hore, gauzak ere per capita ere aztertu behar dira. Pertsona bakoitzeko zenbat ari garen
isurtzen, za? Bueno, ba horiek, nik uste podiumean Estatu Batuak, Europak eta Txinak daukatela historikoki erantzun kizun gehien. Ez? Eta erantzun kizuna, eta agian hemen utziko dut, pixat ez da bidalako, ez da? Erantzun kizuna. Ekonomia, esan dugu, gure etxea, eta gure etxea izan daiteke gure lur planeta, kudeatzeko, administratzeko modua dela. Hori da ekonomia. Modu bat da merkatua, BPG-a sortzea eta hezkuntza sortzea, eta hode beste modu batzuk kudeatzeko eta administratzeko gure lur saila, gure herria, gure komunitatea, gure herrialdea, gure planeta. Eta 1850 urtetik ona, gutxi gora bera, iraultza industrialetik ona, gutxi gora bera, gure ekonomia kudeatzeko, gure gizartea kudeatzeko modu bat asmatu genuen. Esan teknologiaren bidez, erregai fosilak erabili, oso energia kalitatea handia dekin, gauza gero eta gehiago ekoiztu, merkatua, merkatuaren sorgin gurpila, gero eta azkarrago eragingo zuen sistema bat asmatu genuen. Oso efizientea gainera, oso efizientea. Eta hor erantzule batzuk daude, noski, ba, teknologia hori garatu zutenek, Europa, gero oso azkar Ameriketara pasa zen, iparraldeko Ameriketara, eta gero Japon eta Txina, bueno, ba, jarraitu nahi izan dute, eredu berdina, baina ez hori bakarrik. Gaur egun, ikusten dut, herrialde ia gehienek, daukatela buruan progresoaren kontzeptu berdina. Eta BPG-aren, hazkuntzaren, helburu berdina. Berdina, ez? Eta horrazten gara ja ikusten hor, denok zer, denok miopea gara. Herrialdeak miopeak dira, batazu ezte, nik hemen jarriko benu irudi bat, herrialde bakoitzeko batazu ezteko miopia maila. Nik ikusiko nuke, oraindik, kurba, BPGA berriro hor behian, eta miopia maila diotriak gero eta handiagoak. Eta badauzkagu zientzilariak, eta badauzkagu pentsalariak, eta badauzkagu denetarik gure herrialdeetan hori konpondu nahi dutenak, ez? Betaurreko berria jarri edo modu berri batekin gizartea eta ekonomia ulertzeko. Badago jendea, badago nahia, badaukagu informazio. Orain badira ere ekonomistak. Ni naipa. No, zumezala osmatzen direnak. Bai. Kontrarioa pentsatzen dut. Noski. Eta miopia gero eta gehiago daukaten. Bai. Hori da problema. Galdera da. Eta hau da, nik ja botatzen dizuen galdera. Miopia hori, gaixotasun bat bezala ikusten baldin badugu. Ja, gaixotasun bat. Erremedioa ukiko duena, edo daukana, eta dakigu daukana. Zergatik, oraindik dago ekonomilari asko, eta ez ekonomilari asko, eta pentsalariak, politikariak, sindikatuetan, partido politikoetan, eskubian eta ezkerrean. Arlo guztietan, miopia daukatela konturatzen ez direnak. Zer nik ikusten dut hor arazo bat dagoela, eta gehienok uste dugu, segurazki, miopiaren arazoa existitzen dela. Baina miopia daukatenek ez dira konturatzen miopea diren. Bai. Edo konturatzen dira. Bai, ni uste zuen. Nik uste dut, bai. Baina, no? Baina hori izan miopiaren... Osa, badakite miopia daukatela, eta diotria gehiago beharko dituztela, eta... Badakitzea. Diotria bakizu ezer den. Diotria da... Gauza berdina, Frantzio. Bai. Orduan hori, niretzat hori da galdera, ez? Osa, ikusten dugu datuekin gaixotasun bat dagoela gure gizartean, eta gaixotasun hori da miopia, aztertu daitekena, zuk diozu barrutik ere miopia daukatena, badakitela miopia daukatela, batzuk dakite, beste batzuk ez dakite, eta dakiten batzuk berdin zaie, edo gustatzen zaie miopia ukitzea.
Baina, zonbait ekonomistak ziste zu bezala asmatzea. Euntik zonda. Ez gehiena. Ba, gutxiago. Ordin ekonomistak ez... Bai, baina fedea ez da jarri gara ekonomisten gan. Baina ekonomistak ez agotzen dut ekonomia. Remonde. Miopeak baldin badira, beraien beta horrekoak egituta, segurazki ez dute ekonomia oso ondu lertuko. Gauza da, ze ekonomia. Hori da, nire helburua gaur izan da, ekonomia ezberdina daudela. Eta ez da ekonomia kapitalista, ekonomia sozialista, komunista. Ez. Ekonomia da gure lurra, gure lursaia, gure familia, gure herria, gure mundua kudeatzeko edozein modu. Edozein. Merkatutik kanpo, goitik bera, beti gora, dena nahastuta, hori da, ber asmatu behar duguna, ez? Baina nahi dut pixkat, zuek, zuen esperientziarekin eta, a ber, miopiaren ideia hau benetakoa den, ez den benetakoa, zuk diozu badakitela. Eta duela, segun, Le Monde egunkariak, egin du inkisizioak bezala indize index, indize bat ezari du, eta berri gisakoak emaiten dituna berdez, gero dudakoak horriz, eta txarrak emaiten dituztenak horriz. Pertsonak edo... Enpresak edo. Beste egunkariak ez informazio ikuruz. Eta ezari ditu gorrian, etorodox ekonomista guzien. Eien blok guziak gorriz ezare ditu. Gorriz ekonomista heterodoxoak. Bai, ekonomista heterodoxoak. Hola, deusatzen. Hore bezala. Ekonomia dominantetik. Zue heterodoxoak. Mainstreamen ez dira. Bai, gaur bai, baina uste dut, hemen dikurte batzuetara, heterodoxoak izan direnak, ez dira heterodoxoak izan. Bai, baina. Baina, bueno, horrein goz bai. Adibide bezala, eta dut, kasu hori, ditzen dute, zekodex, baina bat, ez egin dute, eta guziak klasifikatu dituzte gorriz. Eta edo guztiak gorriz, eta gorriz esan nahi du? Ez dira fidegarri. Ez dira fidegarri, claro. Ados. Ados, ados nahi? Ni ez nahiz fidegarri, jende askortzako. Baina hori egin dutenek, berdeak dira. Ah, berdeak dira. Bere burua berdez markatzen dituzte. Baina bere balakite okerean direla. Hirutan eta hamarreko hamarkada hasieran izan zen Erromako kluba deitzen zena eta beraren gilonduak eman ziren erakasgarri gure programetan, eskoletan. Eta Frantziako kasuan ezkerra sartu zelaik gobernean, mitrandeki, kendu ziren programetarik, eta gehiago amaitu zen hotaz mintzatzia. Hori gauza bat. Uste dut baizten aipatutu zuen delako grup de presion, zamatu horiek, hori gindukete lan haundia, edo zuen izaz. Eta beste gauza bat bada, zuen miopia deitzen duzuna, lausotasun hori, nik adikzionia erran ezake. Pipa egin, aniz urtez, zoritxarez, erretzalde izan naiz. Barakit, doga, bortitzan. Eta ikusten dut, beste batzu, beste droga batzu, nola munduan dabiltza. Tenek barakite, heriotze dateko, bide laburen adela. Bada, mafia bat, diru asko egiten duen aurtak. Eta delako lobiak eta finanzatzen aldituena. Eta hori jokatzen da ere, delako adikzione horrekin. Gutan denak ezkira ber gai adikzionatik ateratzeko. Eta uste dut, ekonomia eta ekologia maila horta gauza erkagarri bat, olatzuko gauza bat gertatzen dela. Usaiak baditu du, beti gehiago, beti gehiago zikinkeria bota, beti gehiago destrukzione egin, eta hori tabakoain edo marihuanain
jokoa bezalako bat ikusten dut. Oran, pentsatzen dut, ekonomia, ekonada, denboran programan ezartzen zen, zianz ekonomik egunen, zera nahi bita, ekonomia indago bat egunen, zera egitasmo bat oso xorotxa, baina, hemen, hortan, jo, oso gauza gutxi, improvisatu behar egunen, bizi. Pentsatzen dut, hortan, hemen, kapitulu hortan, psikologia beharritakela ere instilatu ekonomian ari direnek eta ekologian ari direnek, ba zangoak lurrian izaiteko ikusteko zen material, jendea zen material bota den. Ze alkoholari buruz nola den, edo marihuanari buruz, edo tabakoari buruz, edo atxoka ebiltziari buruz, edo zer. Uste dut, horretan badela, faino bat, zehaz, egitaz montan, bada faino bat, psikologia maila, giza jakintza ez da aski, aski barnatua. Egoiten gire zifrekin, egoiten gire ekologian zifrekin, ekonomian zifrekin, galtziak, irabaztiak, urten luzamena edo laburpena neurtzen, neurtuz, psikologiako asko gauza. Ezin dira neurtu, la. Berdajan beste unki bat. Guztiz, guztiz ados, eta hau da oso, oso puntu gana da. psikologiaren gizarte, gizakiak, gure psikologia eta gizarte maila soziologia, ez? Nola agregatzen den, psikologia hori talde psikologiara, ez da? Eta hor badago ekonomilari, egon dira ekonomilari oso onak, hau aztertu dutena, eta oso ikertuta dago eta frogatuta dago, gure eredu ekonomiko, guk erabiltzen dugun edo, ezagutzen dugun eredu ekonomiko honetan, gurean, orokorrean, herrialde hor, garatuen mundu honetan, badagola gauza psikologiko bat oinarrian dagoena hau ulertzeko, eta da satisfakzioa, oza, guk gauzak egiten digu, egiten ditugu, zoriontsu izateko, edo satisfakzio bat, maila bat handiago lortzeko, bakoitzak, jaz naiz esaten ari enpresak eta herrialdeen buruak, gu bakoitzak, eta gauzak baloratzen ditugula erlatiboki. Eta erlatiboki zer esan nahi du? Ba, nik kotxe bat behar baldin badut, ez dut bakarrik behin kotxea daukadala, edo etxe bat daukadala, horrekin gustora gelditzen. Egin handi batetan bai, baina gero ba, beste egin handi bat dela, eta nire bizilagunak zer daukan. Eta hori da gauza psikologiko bat, eta da karrera bat. Ni ez naiz, aski zoriontsu bizitzen, nire bizilagunak nerea bezain etxea, kotxea, oporrak dena delakoa baldin baditu, edo oraindik handiagoak edo beagoak. Orduan, neurri oso gauza psikologikoa da. Neurri absolutuekin ez garela ase. Asetzen gara besteak bezain beste edo gehiago baldin badaukagu gure kultura honetan, kultura konsumistan. Baude beste hainbat kultura hori beraien psikologian ez dagoena. Ez dagoena, beraien berdintzaile eta horrek ez dut hori ez eukitzeak ez du sortzen karrera bat, ez du sortzen lasterketa bat, gehiago eukitzearena edo gehiago aztearena, eta hor dago, ere bai, kompetitibitatearen kontzeptua. Kompetitibitatea, ulertzen duzu, Kompetitibitatea zer da? Bestea baino, zerbait. Bestea baino, altuagoa, azkarragoa, BPG askuntza handiagoa, bizilaguna izan daiteke nire etxe ondokoa edo beste herrialde batetako bat. Eta kompetitibitate kontzeptua gure psikologian oso barneratuta daukagun zerbait da. Beste kultura batzuetan, ez? Soin kulturetan. Bueno. Nik entzuten zaitut eta pentsatzen dut kompetitibitatea da ere herri artean, bai. Eta problema du Txinarekin, Txinarekin, Indiarekin, Pakistanekin eta herri guziak nahi dute
egu bezala izaitea, eta zuzena dute behar bada. Hori sinesten badin badute? Eta iduri du globalizazioneakin, medio de difusionekin, eta mm-hmm. zerbait, denak arate duetan girela. Iduri du, zer zoin mundua asmatzen dute zu bezala ziren ekonomisteek, diren ekonomisteek. Zoin mundua asmatzen duzu. Problema da modelatik ateratzea. Nora joaiteko. Beste galaxia batean egon da mundu bat. Kolonizatu beharko dugun mundu bat. Ez. A ber, hau nire iritzia da, eh? Osea, ados nago, psikologia, herrialde baten soziologia eta norbanakoen psikologia dagoela, ere bai, arazoaren oinarrian. Baina hau da, eta berriro gueltatuko naiz nik karrera ekonomialaria zara, ez da? Ba, nik karrera ikasi nuenean, eta segurazki zuk ere ikasi zenuenean, ba, zegoen kontzeptu bat oso interesgarria. Eta da, kontsumidorearen subirautza. Eta, da, zer esan nahi du? Kontsumidorea, kontsumitzailea erregea dela sistema. Guk erabakitzen dugu zer egin, zer kontsumitu. Eta ondorioz, enpresek egingo dute guk nahi duguna. Eta niri hori gezur hutsa iruditzen zait. Zergatik daude marketingeko programak, eta marketingeko karrerak, eta marketingeko lanpostuak. Eta zergatik gure telebistetan, eta telebista publikoetan ere bai, denboraren ehuneko handi bat publizitatearen. Zergatik. Eta horiek gure beharrak zeintzuk diren ere determinatzen dute. Guk uste dugu behar batu dauzagula, baina urtetan eta urtetan adikzioaren parte badare bai, denbora guztien mezu bat dauzagu txikia garenetik. Eskolan batzuk, familian beste batzuk, eta medioetan beste batzuk. Batzuk bat datoz, beste batzuk kontrajarriak dira, baina denbora guztien ari gara, ere, mezu batzuk jasotzen. Zer dan ona, zer dan zoriontsu bizitzea, zoriontzu bizitzeko zer erosi behar dugun, telefono mugikorra aldatu behar dugula ia urte zurte, kotxea 1000 kilometro baino gehi ukitzea hori da, bueno. Eta hori da, psikologian, gure psikologiaren oinarrian eragiten duten informazio oso poteretsuak. Eta horiek diseinatuta daude. Osa, gure psikologiare aldatu daiteke. Gu ez gatuz mundura programatuta guztiz. Gauza batzuetarako bai, beste gauza askotarako ez. Orduan, bada, psikologiaren eta soziologiaren gaia, eta horregatik ere esan dut lehen, ekonomilariek soziologia ikasi behar dutela, eta historia, ze akats egin ditugun historikoak berriro egiten ari garena, eta psikologia, eta segurazki pedagogia ere bai, baina segurazki soziologo batek ere ekonomia ikasi beharko luke, eta ekologia, azkenean dena sistema bera delako, ez dira sistema ezberdinak. Hori da, gure mendebaldeko kulturan, kultura occidentalean, kultura zientifiko aurrerakoian, pentsatu izan duguna, dena saiatu gara atomizatzen, txikitzen, zenbat eta jakituria, zenbat eta sakonagoa izan dadin, eraginkorrago izateko. Eta horrek, abantaila asko dauzka, medikuntzan, eta bar, eta teknologiaetan, baina horrek ere badauka alde oso negatibo bat. Loturak ez ditugula aztertzen. Bakoitzak bere kutxan sartzen da, eta bere kutxa oso ondo ulertzen du, baina bestearen kutxa ez du ulertzen, eta ez bakarrik bestearen kutxa, edo bestearen arloa, baizik eta loturak. Ez dira irakasten, ez dira erakusten. Eta horrek sortzen duena da, ba, krisi sistemiko baten, niretzat, oinarrian dagoen zerbait. Gure kulturan, erlazioiek ez ditugula ikusi nahi. Ez dakit. Baina, eta zientziak,
poliki-poliki, nik uste saiatzen ari dela kompleksidade hau pixkat aztertzen, ez? Baina oraindik oso urruti gaude. Eta bakarrik joan bar gara fakultateetara, eskoletara, eta eskoletan gure umeek ikasten dute natura, lenguaia, matematika, gauza ezberdinak izango balira bezala. Eta ez dira gauza ezberdinak. Dira mundua ulertzeko tresna ezberdinak, hori bai. Baina ulertu behar dira bakoitzaren loturak besteekin. Eta hori gure umei ez diegu erakusten. Oraindik erakusten diegu bizitzaren eredu bat dana dela kutxetan sartu daitezken gauzak direla. Orduan ez dugu krisi sistemikorik ez dugu inoiz ikusten. Ikusten dugu krisi ekonomiko bat, beste bat ikusiko du krisi soziala, eta sindikatuak ikusiko du krisi soziala, baina krisi ekologikoak ez ikusten, edo ikusten bali madu ez dio garrantzirik ematen, edo eskubiko alderdi bate ikusiko du krisi ekonomikoa bere enpresan, edo bere, baina ez du ikusten ere dagoela krisi sozial bat, ondoan lotuta, eta horrik eraginatuko dituela, eta uste du dela hezkuntza humanista galtzen ari garela. Galtzen ari gara? Bai, baina, memento behidean, bon, agazuen duzu, eto duzu nian, baina, memento behidean, gizarteak. Beste gauza berri batzu sortzen ari ditu, zupa usartzen duzun galdera horri erantzuteko. Hemen iparaldea bera hartzen mani bada, bai da elkarte asko, bati izendatzeko, bizi adibidez, ezagutzen duzue. Bai. Experimentazioa anitz egiten dugu, gai horier buruz erantzunak ekartzeko. Hautetxek ere ari dira, egunean aldaketa batzu ari dira sortzen, eta adibide bat hartzeko, erri elkargo berria sortu da, hemen iparaldea, zagunean zira seguro. Eta hor, aste honetan, eman dituzte, haizu, delegazioniak, nork zer eginen duen. Eta bada hor, delegazioen importante bat hemen izan dena, Baionako artesi bati, artin bidota. Hori da, transizio ekologikoa eta energetikoa, hori politika publiko berri batzuen sortzeko saiotan. Hori, mora egan, lehentasun bat bezala emantzako. Eta horrek egin nahi du, hara, adibide hori hartuz, gizarteak ari dituela ere erantzun batzu ekartzen. Gero, ekonomiaren indaga, zuk egin duzun ekonomia horren indaga, hain da azkarra, ja horiek, eksperientzia horiek aski azkar izan diren, alde, memento batez, izula azteton, ara, hene guztuko galdera hortan da, eta, izan dena, edukazioak, eskolak, universitateak dautzute eta dutuztera gauzak gari lana. Gizarteak ditu hene guztuko gauza berriak sortuko. Laborantza mundu hartzen bali bada ere, badira hemen gauza berri asko egiten direnak saigortan ere. Bai, bai, ados. Eta mundu mailan horrelako esperientzia desordenatuak izango nuke. Elkarrekin lotura oso gutxirekin eta bakoitza bere arloan saiatzen ari da, irtenbideak aurkitzen. Eta uste dut, gertatzen ari dena, eta gertatuko dena da, esperientzia guztiek saretzen hasiko direla. Sistemikoki ulertzeko, denok arazo berdinarekin gaudela, edo oso antzekoarekin. Eta denok esperientzia, bakoitzaren esperientziarekin besteek ikasi dezaketela, eta hori, seguraski, saretzen hasten denean, mugimendu horiek eraginkorragoak izango dira, azkartuko dira, eta jende gehiago erakarriko dute, uste dut. Baina, zuk esan dakoa, ez? Guazen, BPG-aren askuntzaren ideiara, ez? Euneko iruan, asten badin bada gure, hori badin bada nazioen helburua, eta gutxi gora bera hor da, gorre, euneko irua, askazi bat garela, gogoratu ezagun askuntza hori esponentziala dela. Esponentziala, ez da lineala, da horrelako. Horrek esan nahi du, urte gutxitan, igual, bost urtetan behin, hamar urtetan behin, bikoiztu egiten ari garela, gure metabolismo lehen zian, egun urte. Lehen ikusi dugu, hogei garren mendearen hasieratik orain arte, hogei tabat garren mendearen arte gutxe gara bera, egun urte behar izan ditugula metabolismoa doblatzeko. Baina, metabolismoa esponentziala denez, laizzer beharko ditugu berrogeita hamar urte, edo hogei urte, bost urte, eta hori da populazioaren askuntzarekin bezala. Populazioaren askuntza esponentziala da. Horrek, izugarrizko erronka sortzen digu.
Ze oso positiboak izan bar gara horrelako herrietako eta behar beharrezkoa direla uste dut. Nik uste dut irtenbidea hortik etorriko dela. Baino behar dugu katalizadore bat. Eta ez dakit oraindik zen izango den katalizadore. Azkartzeko edo BPG-aren askuntza hori moteltzeko. Azkenean karrera bat izango da. Bat esakuntzen ari gara oso azkar dijoala, izugarrizko inertziarekin, eta besteari, bai, lekuan lekuko gauzak eta esperientziak behar beharrezkoak direla, baina nire galdera da, eta ez daukat erantzunik, ze katalizadore beharko dugu, eta bat uste dela saretzearena, sareak sortu, tokian tokiko gertatzen ari direnekin sare oso efizienteak sortu, sare horiek gero eta azkarrago edatzeko. Baina ez dakit, ni ez nahi soziologoa eta ez dakit ere dinamika hauek nola zabaldu daitezken beharrezko abiadurarekin, eta? Osatzeko edo beste elementu bat ekartzeko da bilburu batetik torria Erbekent kasetari bat, bilburu denari buruz aritua izan dena eta ari dena oro reportez webgunea guai. Eta entzuen liburu bat, bai dura kasik, zara hamar urte laster, nola aberatsek planeta suntsitzen duten. Aberatsak zentzua da gure bizi molde occidental hauek ondorioak zer diren. Zure grafiko hori hartuz, denak planeta baten, bakar baten gehienen dira, azken filan, eta jendarteak du hortan bizitzen, eta jendarteak du erabaki behar ekonomia nola kudeatu. Eta elementu bat erreten zuen, azpimarratzen zuen, zela ekonomista baten aurkezpen bat, weblen edo lako bat, egiten zuen, gure jendarteetan badugula egiteko molde bat, bakotsak zuk handuzuna auzoaren influentzia hori edo, lan dela pixkat, bubaino pixkat hobekiago den baten bizi moldea imitatzen dugula, eta hori jendarteak baduela tendentzia hori, eta gaur egungo ere duat dela dena, ba, abstrakzioa egiten duela planetaren bakartasun hori, muga horien abstrakzioa egiten duela, bizi girela lau edo bost planeta bagintu bezala, eta telebistan edo erabidetan eta kulturan den azken finean mezu hori dela. Guazen aitzina, lehia bat dela, banduk duen nukanen, bere aberastasunik ezin jasangarriena. Eta azken finean, badu santza bat hemen, lurralde batean gira nun eredu batzua ditugun laborantza mailan, nun beste ez dena intentsitatean joiten, ingurumena errespetatzen duena, laborariak errespetatzen duena, sare laburagoak dituena, garraio gutxiago erabiltzen duena, ba ere duri oraino bizi da hemen, indartzen ari da, egituratzen ari da, eta lurraldeak eskaintzen ditu oraino hemen, hainbat adibide, nun, azken finean, batzen gire, ba, gero eta gero jartzen dutela, orai erri elkargo mailan pasatzen badat jantzizio ekologiko edo energetikoaren mezu hori, ba, uztartzen dira tokian diren, bizi diren elementu batzu, gehi jendartean gehiago konduan hartuko diren parametro batzu, eta horrek emaiten ardio, ba, efektu baikorrago bat, orain arte alde txarrera egiten ziren lehia edo zindiago hori hartu gabe zen. Badago teoria bat, ekonomian erabiltzen dena, eta zagin ondi datorren soziologia, edo teknologiaren garapenaren, teknologiak nola garatu egiten dira. Teknologia bat, norbaitek ideia badauka, ez? Eta martxan jartzen du, funtzionatzen du, baina jendeak ez du teknologia hori hartzen, edo erosten. Horrela, bat batean. Hor prozesu badago, eta da difusioaren teoria. Teknologiaren difusioaren teoria. Nola zabaltzen da teknologia bat? Teknologia bat esaten duenaren izan daiteke ordenagailu bat, izan daiteke gauzak egiteko modu bat, hori ere teknologia da, eh? Teknologia soziala, innovazio soziala, ez? Eta beti eta teoriak esaten du eta oso probatuta dago beti daudela pionero batzuk. Pioneroak bai, ez? Arrisku hartzeko gaitasuna daukaten batzuk. Visionarioak ikusten dutela etorkizuna eta arriskatzeko ahalmena eta gogoa daukatena. Hori da berain psikologia. Batzuk dira batzuk munduan pioneroak dira. Gauza batzuetan, eh? Arlo ezberdinetan. Gero, eta horiek oso gutxi dira. Eta ez bizi, visionario bada. Bizi elkarte bezala, visionarioa izan da. Eta visionaria jarraitzen du izaten, pionero bat da. Bere lurraldean, ez da? Iparraldean. Gero, badaude beste asko, pioneroak edo visionarioiek zer egiten ari diren, ikusten ari direna. Baina oraindik ausartzen ez direnak,
teknologia hori erabiltzeko edo bizitzeko modu hori horretan sartzeko, baino pres egon daitezkenak. Baino lehenengo denbora behar dute frogatzeko, beste frogatu ezatela, horre funtzionatzen duela, eta ja ikusten dutenean, bueno, saltua emateko garaia dela, salto ematen dute, eta asko izaten dira horrelako, baina oraindik minoria bat. Eta jende gehiena dira jarraitzaileak. Bigarren talde hori, pioneroekin batzen direnean, eta derrepente esperientziaren eskala nahikoa onditzen denean, ia gehienak etortzen dira, bapatean. Baina bapatean, ez dira poliki-poliki etortzen. Olatu bat bezala etortzen dira. Eta hori gertatu da teknologiarekin. Mugikorrekin, ordenagailoekin, internetaren erabilerarekin, eta bar. Eta inovazio sozialarekin ere, antzeko gauza bat gertatzen da. Orduan nik uste dut, hori, pioneretatik lehenengo jarraitzaileetara pasatzeko, eta nik uste dut hor gaudela, oraindik, oraindik jende asko dago ikusten, itxoiten, aber honek nire bizilagunaren ideia, ona den, ez den ona, ulertzen dut, ados nago, baina oraindik bildurra daukat, energi mota ezberdinak erabiltzeko, kotxeak partekatzeko, daude hainbat eta hainbat gauza egin daitezkenak, eta martxan jartzen ari direnak. Eta nik horri uste dut, asmatu behar dugula, pioneroiek urrengo talde txikiari, hor zer da, zer erabili dezakegu datorren talde hori pres egon daitekena lotzeko. Zer da? Ez dakit, oza, gauza asko egon daitezke. Nik uste dut bat dela gure kultura honetan erosotasuna. Erosotasunaren ideia, oso hedonistak gara. Eta erosotasuna alde batera uzten dugunean, pioneroekin juteko aukera, nik uste dut asko murrizten dela. Eta egongo dira beste klabe batzuk, beste giltza batzuk ere bai. Eta nik uste dut hor jarri behar dugula, bai, esperientziak ja sortzen ari gara, beharrezkoa eta gehiago sortu behar dira, baino estrategikoki uste dut hasi behar gara pentsatzen, prest dagoen talde hori, talde sozial hori, guregatik oso gertu dagoena, baina oraindik bildurrarengatik edo kultura batengatik nahiko lukeena, baina oraindik pausua ematen ez duena, hori lotzea, ez gizarte osoa. Guazen urrengo talde hori iaia gurekin dagoen talde horri kasu egitea. Eta horrela da difusioa, gauza gehienetan. Eta gero bapatean denak sartzen dira. Baina da gauza oso interesgarria. Ere, ez da eredu lineal bat. Ez da poliki-poliki sortzen den gauza bat. Poliki-poliki sortzen dira pioneroa, gero poliki sortzen da urrengo taldea, eta gero bapatean jarraitzaile asko izaten dira, ez? Eta nik uste dut, pentsatu behar dugula ere hor baina nik ez dauzkat ere giltzak, baina uste dute esfortzu hori egin behar dugula. Pioneretatik ematea aukera edo zein diran arazoak, zein diran besteak mugitzeko sortzen diren arazoak. Zer dira? Nik uste dut bat dela erosotasunaren ideia. Adibidez, energia berriztagarriekin gertatzen dena. Nik uste dut gizarte gehienari bost axola bere etxean elektrizitatea datorren energia berriztagarrietatik edo ez, edo nuklearretatik edo ez, jende gehienari bost axola. Zergatik, nik bombilla bat pizten dudanean, horrek ematen didan erosotasuna berdina delako, fotovoltaika baldin bada, edo aerogeneradore batetik baldin badator, edo nuklearretatik baldin badator. Erosotasun maila berdina eskaintzen dut. Eta nik uste dut horregatik zaila dela erosotasunaren ideia hain barreratuta daukagu, hain hedonista gara gure gizartean, energiaren energi berriztagarrietara jendea erakartzeko zailtasuna hori dagoela. Jendeak ez du ikusten berriztagarriek erosotasun gehiago ematen duenik. Zerbaitek erosotasun pixka gehiago emango balu, ziur nago, jende pilo bat elkartuko litzatekeela eredu berri batetara, saltoa azkarrago emango lukela eta bat. Eta horrek ez du esan nahi
ez dugunik lortuko, eh? Gero eta jende gehiago berriztagarrietara ekartzea. Baina uste dut, adibidez, gai hori oso zaila dela. Gizarte edonista batetan. Ezin dugulako aski frogatu materialtasunean, erosotasun fisikoan edo psikologikoan, horrek beraien bizitzan beraien epe laburreko eta epe eta lekukotasun horretan horrek erosotasun bat ematen dion. Edo zerbait irabazten duena. Irabaziko du kontzeptualki dakielako onura bat egiten ari olako munduari. Ez? Planetari, klima aldaketari, baina bere bizitzan materialki ez du ikusten. Beste gauza batzuetan bai, adibidez, uste dut kotxea partekatzearen eta transportearen eredu berriak badaudela. Uber eta horrelako piloa sortu dira, ez? Taxi modu berriak eta izugarrizko konfliktoa daude, ez? Enpresa batzuk eta kotxea partekatzeko horrek nahiko ondo funtzionatu du eredua bapatean erosotasun bat sortu duelako, diru gutxiago gastatu behar duelako, erresa delako, nire mobil aplikazioarekin badaki delako non dagoen kotxea, eta niri pena ematen dit. Osea, azken agian nik arrazoia baldin badaukat, honetan erosotasuna gure gizartean dela klabe handi bat, ez dakit zein askartasunarekin, aber beharrezko askartasunarekin lortuko dugun BPG-aren gurpilzoro horri aurre egitea behar dugun abiadurarekin. Orduan, ez dakit, estrategia berritzaileak behar ditugu, oso ondo pentsatu behar dugu, ez? Eta ni gauza askotarako optimista naiz. Beste gauza batzutarako ez. Pesimista naiz, errealitate ikusten duelako gizarte batetan kultura eta psikologia aldatzeko zailtasun asko izango ditugula, baino ere bai, inobatzeko ere maila erakusten dugu, ez? Ari gara gauza berri pilo bat sortzen, eta niri uste dut hau dela gakoa orain. Nola lortu urrengo taldetxo hori erakartzea gero difusioaren dinamika horretan jende piloa sartu alizateko batera. Osa, nik zaitasunak ikusten ditut, baina ere aukera pilo, baino asmatu behar dugu, ez? Eta uste denok hor gaudela, ez? Batzuk zientzia egiten, beste batzuk gizarte mugimenduetan, saretzen eta... Osa, ez dut honekin pesimista izan nahi, eh? Osa, ez dakagu zer eginik. Nik uste dut, osa, irabazteko aukerak gaudela, ez? BPG eta ekonomia modu honi aurre egiteko, baino oso ondo pentsatu behar ditugu gauzak eta oso azkar. Ez? Eta ez garrila egon behar itxoiten goitik etorriko diren neurriei. Erakusten digutelako gobernuak eta beti oso mantxo ibiltzen direla. Ez? Hori interes asko daudelako ere bai hor, ez? Frenoak direnak, ez? Eta orduan nik uste dut, hau azpitik etorri behar den energia eta olatu bat izan behar dela, ez? Eta azpitik herritik sortu behar dela innovazioa eta gure bizilagunei erakustea hau ona dela, erosoa dela, egingarria dela, ez dela zeratik arestiago izan behar, eta guazen denak, ez? Hor dago pedagogiaren... Hor nola egin, ez? Hor nola asmatu. Hor daukagu erronka hor goitik, Parisetik, edo Marietik, edo Nueva Yorketik, etorriko diren nazio batuetako neurriak baino, ez, diskursoa baino. Zugarren gozu, plaze hori edonistak irala. Jadanik, energi berriztagarriekin zenitzen dena da, menpekotasunetik elkitzera. Parisek edo Madridek edo aberatsek menpeko atxigitzen dituzte. Gure adikzio kultibatzen dute. Eta hor, plazer, ideia bat bada, iten den urratza itemari bada, eskapatzeko aztapar gaizto beltz horretak. Eskualdun bezala, ditugun problemekin, azteko taba hemen, iparaldean. Irunainotik beti gure izolatzen haitu dira moragoko egin denak. Ez Pariseko bakarrik bera tokiko jantzak ere behar. Eta, orban, urraz bakotxian zenitzen ahal balin bada aztapar horietari ateratzeko bidea dela, uste dut motivazio bat nahikoa dela. Eta horrekin batean,
elgarri gehiago lotu eta elgarriki lan bizi. Kusi, ekologiari buruz, frantzian hasi zen, Giono bat, duela urteak eta urteak, novela batzuk idazten. Txotxolo bat entzako, depresibo bat zera. Eta gustan duzu, Ameriketan hasi zen, Primavera isila, liburu bat. Gordeka pasatzen zena, elkarren arte. Guk, goita bost, goita amar urte gintuela dena. Prentan, silauzio. Eta gustan duzu, hortik geroztik, ze bidein den. Zugeran duzu bezala, pentsatzen dut, hori, edo hori da, bidea, zaretzen, edo beste dut, gerra. Gerra, hak deri ezten ditu asko gauzen. Heriotza ekartzen du, borta da testu du joan behar, egerra da testu du behar. Jo, ez dut, jo. Nogue, anu, zare dut egibi bat. Dutatezu, mapa batian, zorionaren neuzketa bat. Hale, bada, hene familiako bat izan da, Aziako herrialde batean, turista bat egisa. Eta handik ez hori da hori atuik, hori da Bhutan herrialde. Eta gara Bhutanen, balore nausietan, lege nausian, konstruzitzen, hemen haute, BIP, BIP, Bonheur Intérieur Brut. Hori da, lege nausiko zerrendetan idatzia. Eta erran daute, han baketu egiteko gara denboran, hati, turismoa baina, buetan hori berren interesantika eskolaria, turismoa baina, mugatia da han turisten kopuroaren sartzen. Ez baitute nahi, Bhutanen sartiten eta miraka eta miraka jendeak, nahi baitute beren herri aldea, gerizatu, ondasunak, ondiliak, oizanak, edarra diren zetik. Beaz, hei, dako, baloreetan eta ekonomian ere sartu dute zorionaren indarra, ekonomiaren baina. Ezer baino duen herri alde txiki txikia da, ez da beratza ere, baina hei, ja, edatzi idatzi hau dute, beren balore nausietan zorionaren indarra. Bea, ezer baino du ezako horrez, eh? Eman dezakete erantzun motz, motz bat. Budistak dira. Hori, nahiko ezaguna da, adibidea, da beste inobatzeko modu bat, a ber, ere, ez? Adibide kontrajarri bat jarriko nuke, Frantzian. Sarkozy presidente izan zenean, ze urtetan azkeneko txapazi izan zen? Ba, horret arte horretan, ez zego horretzen oso ondo, zein urtetan, Sarkozy deitu zuen, ekonomilari jakintzuen panel bat erakarri zuen Parisera, Nobel saridunekin eta txosten bat idatzi zuten, eta txosten horretan esaten zuten BPG-arekin kontuz ibili behar garela, honek ez duela adierazten herrialde baten ongizatea, progresoa, eta joño, eta sakosik. Hori eskatzea, berarekin lan hori egitea, eta txosten hori sartu zaitezte Google-en edo bilatzei batetan, da aurkituko duzu, ingeles eta frantzese esan goda segurenik. Eta guk txundituta geunden, Europan bazen garaia. Osea, horrelako, estatu buru batek, ekonomian Nobel saridun batzuei, deitzeko diskurso hau ofiziala egiteko. Eta hor konturatu ginen askorentzat, o asko, pentsatzen zuten, ez zela Bhutanen ideiarekin sortu txosten hori, gauzak aldatzeko, baizik eta krisi garaian, Frantzia, krisi garaian murgiluta zegoenez, ba, BPG-ari indar gutxiago emateko, estadistiketan BPG-a gero eta indar gutxiago emateko komunikabidetan, BPG-a guztiz berazko joerantz zijoalako, ez? Orduan hori ikusi ezakegu nola, herrialde, gobernoburu, interes ezberdinek manipulatzen duten, nahi duten moduan, momentu bakoitzean, diskursoa hori bai, ez? Orduan hori, adi egon behar garela, segurazki nik ez ezagutzen oso ondo Bhutanen kasua, baina nahiko ezaguna da mundu mailan, ematen du nahiko genuinoa dela, baina gero ikusten dugu beste adibide batzuk, atzetik irakurketa batzuk ere badauzkatenak, ez?
Ni nahi nuke baita finitu eta lukuzeko eta izan baten eta hitzgotzen baitekin. Ez da, ez da, zuek dere gurean duzien izan. Esperantzen eta, baiz, zendua da. Eta jarek duela derroi urte pasa eta idazten zuen, beharko dugu bai berriz itzuri eta murrizketa puxka bat iburuz. Hori frantzesez eta frantzesez itzultzen dut eta biziki bolita atzemaiten baitut. Il faudra bien revenir à un peu de frugalité. Il va faire attention à l'orte. Chapeau, on sait. La menturas d'Arcodou, ta goulé bissimo bois, ta carapel, ta exponente flortail, ta pushka mouistou, bon, ta mishka rinitz.